Arratsaldeon dizuela pilota zaleok Donostiako Atano hirugarrenetik Donostia Hiria izeneko pilota lehiaketaren final aurreko bakarra ikusi ahal izango duzue gaur. Finalean beste bikote bat zain dago eta jaialdia hiru partidakoa izango da. Lehendabiziko biak ikusi ahal izango dituzue. Lehen partidan jokatuko duten bikoteak alde batetik Artola eta Elizegi, bestetik Pello Etxeberria eta Bikuña. Eta ondoren Donostia Hiria torneoaren finalerdi ederra Lasok eta Zabaletak jokatuko dute Irribarria eta Albitzuren aurka. Berez Albitzu altunarekin jokatzea zen, altunaren lesioagatik Irribarria sartu dute. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier. Bueno, favorito, oso favorito ikusten aldituzu Laso eta Zabaleta. Bai, ikusten denak ere izenez behintzat favorito ikusten ditula, nahiko garbi ez, baina egia dena da udara dela, uda da, eta batzuk beti langeio egitzen due beste batzuk baino, eta Laso eta Zabaleta bezalako pilotarik Albitzu berare bai, baina lan askokin dabiltza, eta bueno, horrek esan nahi du guztiak ere ez direla berdinak, eta alde hortatikan normala baino irekiagoa ikusten du. Gero, ikusiko duzte gertatzen den partio bakoitzaz berdina da noski. Elena Azpeitia, arratsalde hon dizula. Arratsalde hon bioi, arratsalde hon. Bueno, ze giro izango dugu gaur Donostiako pilotan. Bueno, azteko nik uste dut giro hobea dagoela hemen barruan, une honetan, hor bai. Kanpoan baino. Izan ere, hemen temperaturaz eta oso bai, gustura. Bai, kukorron zetsua daukagu gainera leku honetan, eta hemen ederki gaude. Oso gustura gaude. Eta, bueno, giro pixkat izango dela bai, txarteldean esan berri digute, 600 lagun edo behintzat edo 600 sarrera salduta zaudela. Beraz, espezagun jendea ere azken orduan animatzea eta pixka gehiago ere eskertuko genuke. Balego, baina nik uste dut giro faltan ez garela izango. Eta favorito gaipatu du, eta datu emateagatik, 150 ateako gomen da, gutxi gora bera, dirua, hain just bere Laso eta Zabaletaren ari. Bueno, hori garbi gaino garbiago da, erabat, amilduak apostuak eta Irribarria eta Albitzurekin federik izan ezkero, gutxi arriskatuta jokatzeko aukera bada. Hauxe beraz gure gaurko pilota eskaintza, bere alabiatuko gara. Donostiako Atano hirugarrenean Artola eta Elizegi gorriz jokatzen hasteko prest. Baita hauei aurre egingo dieten beste bi mutil gazteak ere, Pello Etxeberria eta Iñigo Bikuña. Pilotazaleak sartzen. Eta epaileak ere prest. Eta ez dira, Xavier, jokatu zarra Artola eta Elizegi elkarrekin, atzo, ez okerrezko nago, jokatu eta irabazi egintzieten ezkurri eta erostar beri, izan daiteke. Bai, eta partida gogorra zuten, baina irabazi egintzieten ezkurriari eta erostar beri atzo. Iñigo Bikuña berare jokatu eda, atzo, hemen bezperan jokatu ezten bakarra Pello Etxeberria da uste do, noski. Besteago esperan jokatuk, eta bai, lehen aipatzen ginuna, beti udaran, pilotari batzuk beste batzu bino lankarga handigoa izaten du, eta askotan ez da, ez da izaten, arrazoi, kirol arrazoi bat, figurekin eta bai, baino batzuetan izaten da, pilotari batzuk ongi dabiltzana, baino partidu gutxikin. Eta beste batzuk berriz. Kontratuan zehaztuta daukaten partida kopurura urreratu direlako, edo... Hori da. Arrazoi horiek ere tartan izan litezke, bai. Horrelako kontuen gatik ere, bai. Anderrimatz esate baterako, abuztuan, azkeneko bi aste hauetan bintzat, oso gutxi agertu da. Hala, bai. Badi, lehen mailako atzelari batzuk ere, bai. Abuztun, partidu oso gutxi jokatu ituenak, eta beste batzuk berriz, asko. Eta oso posible da, zuk esan duzuna, xabe, kontratuak ere tartean izanen diela. Dena den Laurak, uste dutze jokatuta direla atzo. Aposil. Albeldan Bikuña, okerrezko nago. Pello gere bai. Pello Nepasen izan daiteke, ez? Igual. Nik uste dute Laurak direla atzo. Atzo Nepasen Oier Etxebarriarekin jokatu zuen Pellok. Lauak. Elordi eta Rezustaren kontra. Eta partida gorra zuen. Elordi Rezusta. Zikote handia da. Baina ez dutu zituzten, Etxeberriak eta Etxeberriak. 22 eta 20. Lehen biziko tantoa jokoan.
Epa. Jo gaizki. Bai, bai, bai. Azmuturrekin edo. Bera baino, metro bat aurrera goein du. Jo du, lurra, pilotak. Bai, kolpe arraro izan du da, nire irudipena da, pixka bat kaseatzea joan dela esaten dena, ez? Hemen ikusiko da eskumuturrarekin bultzatu edo eustea, behintzatola behitik gora, hor ikusten da, nola eskumuturra goruntz jartzen duen, eta behatzkuntak ino, bai, oso gaizan da, bai. Hori ere ikasi beharrekoa izaten baita, bai. Eh? Erdi bultzaka jokatze hori. Halaxe da, eta garrantzitsue da, eh? Bai, eta bultzaka bino gehiago esango nuke eskumuturra nola herri, eskumutur berarekin nola egotemen atzeti datuzena, eta eskumuturra goruntz jarri ezkio, gero pilotaren tendentzia ere goruntz izaten da, eskuan kolpe gutxiago hartzen da, gaztetan kolpe sekoa, za, eman, baino, hola eskuetatik irautea ere zailoa da. Ba, Elizegiren azken eskuinka dago ere ez da ikaragarria izan, baina, dikuna gutxe egin du, bueno, bi atzelari gazteak. Galduan hasi dira, bana! Eta bada, beste gauze bat ere bai, Xabier, azkenen torneo politia da, finalerdi bada, final bat da, baina pena pixko bat ematen dut Donosti beti izan dudun protagonismoa eskupilota profesionalen eta hemen udan torneo luzek ikusi izan du ditu, eskuzbanakako finalaren errebantxak, desafioak denetik, eta pixkena ematen dut, ba, ez dut zango itzaltzen edo baino bai pixka bat indarra galtzen, eh? Alde hortatik, eh? Donostia hemen frontei mitiko eta historiko bat da, eta bai badu guntzaka da baten beharra, bai? Bai, hala iritzen zain eri, gardo, puntu bat hor. Denen aldetik, noski izan eda, bino, ederra litzetekela, iritzen zain, eskupilota profesionalantzako. Bi eta bat, azkenen gori ere, bikuniak galdutakoa. Artolaen sakea. Eutsi bikuina. Artolaren gantzua ona, jasko pelok. Ibili egin behar inigok. Zortzi zerditik, eraman. Erra! Oso! Aurreko ormaraino, edo oso aurreraino bintzat, bat eterdiraino bila joan, eta arti gurutzatuak, motz-motzean. Bigantxo, bikantxo ditu ineki Artolak, eh? Tanto honetan. Eta Xabirrez aldo, ematzen pilotanek zaila mugitzeko do, hemen eskun ongi jo ezen zaila da, aurrelari aurkariari kentzea, eh? Nekez da biltza bintzat. Bai, bai, abiadura ezin eman ez bezala, eh? Ezin mugituz, errez ezin mugituz. Artola. Eraman pelok, azera Iñaki, no, erra. Erra. Erreboteko zulotik, eraman bikuniak. Txokoan osongi utzia, jaso pelok. Defensan lan apartak. Eta nolako gozea duten pilotazale. Nola eskertzen dituzten. Berituko jokaldiak eta pilotakadak. Elizegi. Eioren sotamanoa. Olea, eutxu Iñaki. Berra. Jaso bikuniak. Txokor Artola, zoragar. Hasiera. Bai, aparta eman dira. Bestek baino istira undiagoarekin darabil pilota, beste bizitasun batekin, eta gero mugitzeko araian ere, oso egoki
ala da bai, aire ezkerrez sartu denetan, aire sartu denetan, ni guste lau aldiz edo sartu dela, eta irutan tanto ingo, eta beste baten asko behartu do Peño Etxeberria bera. Eta hau guztia datorzuk esan dozonagatik, Xabierri irutzen zen eri. Pilota mugitzeko garaian, errez muitzen nahi da, eta jotzen duen pilotaka da batean, ja berezik Inigo Bikuñari min egiten dio. Eta gero, errematerako aukera etortzen nahi zaio, eta asmatzen. Donostia eriaren azken edizioan finala jokatu da, da Iñaki Artola. Imazekin jokatu zuen, ez zuten irabazterik izan, Ola Izola eta Albixuk irabazi zuten 2019an azken bi urteetan ez delako Donostia eria torneorik izan. Eta beste bat badu irabazita Artolak hemen Donostia eria 2017an Albixurekin. Altuna eta Arratzustaren kontra. Bikuña, ederatzi eta laur denetik, eraman nola bait. Indar txupello. Jarra, oso onare. Olea, buruzkain pasa dio. Elizegiri baina, Artola jaso. Elizegik ezin, tanto. Erra jokatu dute. Oso ona, Pello, bai. Tanto bikaine nola muitu duen hemen, eta hemen ze ongi joaten den pilotan bile, nola aurreratu den. Hemen ja, nahiko egin doinakik, bino, aukerako etorri zaio. Dena egin doongi, Pello Etxeberriak tanto ontan. Bai, bizitasun ongi erekin jokatu gainera, erra tanto. Bi eta lau. Eta beste pilota bat atera nahi dut. Bai, beste pilota bat. Batetik igual Pello Etxeberriak gehiago jokoan sartzeko da. Iruitzen zait pilota finagoa doa aterako te duen. Urdinek, Pello Etxeberriak berak ere frontisetik irtera eta baldin badu errima ondia sartzen du, eta Inigo Bikuñak ere pilota fintxegoa obekiago manaiatzen du, esan nahi dut, obekiago mugitzen du, beso azkar horrekin. Bikuña, eta ongi jarri. Otamanoz. Erki Donostiarra. Eta Elizegi indar kantxean eta gora. Hiru eta lau. Hau ere etzait ba. Erraz mugitzeko iruditu, Abel. Nei gehiago, nire iduipena da, gehiago iduitu zait ez duelako gozatu izan du dela. Ez gozatu eta ez gozatzekin pilota traketsa etorri zaie kolpe aldiero pilotariei. Baina aurrekoa bino fintxegoa iduitzen zait, irut bino nahi iduitena da. Zagit. Bado, Apello. Ne burua egon giuzteagatik, sandot. Laster nabarmenduko da. Aixe darabilten edo... Atzera, Apellok. Aztertu dintzaio eta saietxetik tira dio kolpea ezin jaso. Oste eta iru. Iker Irribarria, Arratsaldeon. Ai, berdin, Elena. Zer modu zaude? Ondo, ez? Astean, bueno, bi partio jokatu aurretik eta gogotsu, ez? Pena da hola sartzea torneo baten, baina, bueno, aukera jauzaiu eta aprobetsatzen saiatuko gara. Aukera berri bat eta polita Donostiaria torneoa jokatzeko? Bai, polite, baina gorra, ez? Ni uste pikote, ba, bueno, bildurgarri baten kontra jokatzen dela, gaina puntu honen aiatzen dela, eta bueno, guk lan zailek izango ditute gazteko. Ez doiko atzelariarekin, Jonander Albizurekin. Bueno, aurten udaran bueno, masterrapeakin jokatzen nahi naiz, eta guztua, ez? Ni uste ikizan atzelariala, guztua jokatzen da olako atzelari batekin, eta, bueno, ni uste kantxan esente hitz egiten dula, ondo molatzen gala, eta, bueno, aurre partiu milatako dela. Naso Zabaleta, entzute utxak sortzen du galako ikara puntu bat ez da. Ba, esan ez dut, ez, ni uste momentu honetan, ba, ikote indartxunetako bat, bigaina momentu oso honen daude,
eta bueno, guk alde dauku hau atzo partidu gora jokatuzuela, ez? Ordun ba, aber hori aprobetxatzen den. Suerte izan, eskerrik asko. Zuri. Aukera ederra bai, zaila bezain ederra. Iker Irribarria kongi esan bezala. Eta Iñaki Artolak. Bai. Hiru egindako ditu, hirurak airez. Erraz bukatzen hasi da. Artolaren sakea. Erdi erdira ateratakoa naita. Deio geratzen dio yeah. Goleaz, gero ongi bildu, atzera Artolak. Ez da iritsi. Zazpi eta iru eta hemen Artolari da musika jotzen. Dantzan darabiltza aurkariak. Oin kontan ere gantxo, ha, eh? Bai. Oso ongi sartzen nahi zei eskuan pilota. Gero, bizitasuna. Fresko, fresko. Bai, beste, bino abiadura puntxu bat gehiago ematzen nahi zei, bai, pilotari. Puntxu bat edo bi. Artolaren sakea. Erantzun, erra izan daba. Kolpea tira indio eskuan oso ongi sartu zaio. Goiko txapara. Alaxe zen bai, ze ongi sartu duen esku. Azkarroa partida. Lauro eta amasei pilotak da besterik ez. Tantuko bederatzi. Ole Azpeio. Jokoan. Oh, oide. Eta erraz heldu da. Baina ezker horman sartu behitzaio. Bederatzi eta iru, zer nolako egokitasun erakusten ari. Bost egindako ditu, eta bostak airez. Ez patatzean, bestea, beste laurak airez. Eta orain partida eten beharra ikusi du Inigo Biguñak. Bederatzi eta iru, iragarkietarakoa. Ama bieta lau. Artola eta Elizegi aurretik. Donostiako lehenbiziko partidan. Iñaki Artola. Lau terdian kumpa. Erdiko sakea boleaz. Zerantzuna peiorena. Hormabikoa ez dio behar bezalako gurpilik eman. Aukera polita zuen, baina irute garrebote ingurura lekua ozta ozta izan du, bai arrezko pixka bat bazuen errebote guztuloan errexe ire hartzen pilota bai. Iñaki Artola, eh? Erraz aztertutako pilota, eraman alere Elizegi. Jokoan bien tartera ongi, jaso Artolak. Keinua aparta, atzera Bikuñak, eraman Iñaki, Pelloren aukera. Kanpora! Aukera oso, oso, oso garbia izan du, eta han baizulo ikaragarria geratu da, baina barruan behar baitu. Tanto izan dadin. Artola atzeatzean geratu da zen. Eta Elizegi berriz, ba,
dena zaindu ezin eta atzelariek. Gainera, arazo handiagoak hor aitzin horretan arin mugitzeko eta txokora jotze erabaki du eta zulo ikaragarria geratu da baina kanpora joan zaio. Bai, alaxe da Iker Elizegi txokora joateko erabaki hartu do, eta iduitzen zait begize arka hori ikusi indula Pello Etxeberriak, eh? Azkeneko momentun hartutako erabaki iduitu zait, Zabala jotzeko hori, baino ez do bate... Elizegi, hanka hotxaret ezentia, aterako bai, du, eh? Bai, hartzetik. Nabarituko zuen, badator txoko aldera do, eta... Ze, neurritako oinetakoa gote dara biltza, astea sugarrak. Mutila hundie da, Iker Elizegi. Haze batelak. Pello. Ezkerrez Ormabikoa kanpora. Eta teorian ongi egindako jokaldietan ere suerterik gabe dabil. Eta aldea gero eta hundiagoa. Elena, baduzu norbait ondoan, ala? Alaxe da, Jonander Albizu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, abuztuan partidu asko jokatzen ari zara, gaur da zure amairugarren oker ezpanago, zer moduz daude, zer moduz daude zure eskuak, Jonander? Bueno, egizan ondo ez hor erdiparen o batxabasonon eskutatik eguztu, fisiko gire bueno, molesti batzukin, eta bueno, hain ja azkeneko partiduta nahiko guztua, eskuk eta errekuperote eta gogokin ez, partidu zail badoko horreti, baina ber, ikerdeko ondo moldatzen joan. No, Donostia irian, zure emaitzak onak izan dira, hemen azken hiru edizioetatik, bi garaipen lortuta zaude? Bai, aurten aber lortu nuen ez, esan dena partidu zailu dauke, Unai eta Jose kontra, bik momentu oso honen dare, Unai bukatzen, Jose ematen, eta bueno, pena jokin ezin jokabu izana, esan aukera hondik ez teduki alkarrein jokatzeko, bi hiru partidu jokauta gare, baina aberle malen rekuberatzen, kantxata gueltatzen, eta bueno, irrekin guzta ez, partidu zail bat, esan zona Donostiko torna bolitza izatea, azkenekotan irazte aukera izan dut, eta bueno, saioko gaberrizte partidu batzukin da irazten. Asko aldatzen da partidua, aurrelarien ezaugarrien gatik, Jokinekin jokatu dala, Ikerrekin jokatuta ez da? Ba, ibik diferente diez, Jokin askoz errematatzaigoa, Iker askoz indartxua, eta bueno, saioko gara. Partiu kompletu bat ikan, masterren alkarrekin gare, etzaiu hain gaizkire egun, eta bueno, haber, gaur partidun bat jendeun, erregalo gutxi ikan ditugun, eta partidu irabazte egun. Behar bada, hor txegon daiteke ere, bai partidaren gakoa, ez? Bai, nik usta bidez ez, esena, bik oso ondare, bai Unai eta bai Jose, hasieran usten saio garko dugu, bik atzelari asko kargatzen dugu, eta bueno, usten saiatzen, usten asmatzen badugu, eta bueno, gugure haitxe badugu, nik usta daukera gutxugula irabazteko. Suerte izan, eskerrek asko. Vale, eskerrek asko. Jonander Albizu. Haure, lan asko egiten, aurten goudan, eta hemen ikara emateko bai. Moduan joan da Zabalera Pello. Bine eta berriz ikusi eta norberak ere min hartzen du. Bai. Ikaragarria. Handi hartu do. Hemen kontrakantxa Zabalxamarra du, atano hirugarren honek, baina horre sekulako abiaduran joan da, eta lehen hilarako ikusleek aldi berean beren burua ere babestu beharra izan dute, baina Pellok kolpe handia hartu du, oraintxe bertan garrasi bat heldu zaigu gainera, amorraziozko garrasi bat izan dela iruditzen zait, eta bai kolpe handia hartu du. Handi hartu dut, hau isedaz, kontutan hartu berdare bai, aulkik erberak ere urrezkoak die, esertzeko duen... Ba, egitura burdinazkoa. Hori da, egitura burdinazkoa, esertzeko hori ere zintxa marra da, horrekin jortzen badozo mina handi, ematen du muskulak hemen, eh? Gaina, zuk esan duzu nahi, txutxun joan da, nik uste minekin joan dela, Zabalera. Horretzezkio, gauzek bera nahi bezala ateratzen ari, eta handi hartu du bai. Ta pixkoa lehen esaten zituna, aurreko errematen suertik ez duki, aurretik joan bali urdine, txeuraskire, hola joan tare, etzu minik hartuko, bino. Gauze, egun okerra den eta gauze goker biztean, dena txarra izaten da. Hamabost eta lau.
Apat eta utxi irabazten hasi dira urdinak. Elizegik egindako handi baten ondorioz. Gero pana, geroztik. Aurretik dira gorriak eta aldea tantotik tantora handiagoa. Bueno, itzuli da Pello, ordu eskuinez, eta tira. Golpe handi hartu du eta arriskutsua izan da, baina ez dirudi deustuenik. Jaso Pello. Atzera Artolak. Gustatzen ari zaik gaur alegiarra, asko gustatzen ari zaik. Eta konfiantzaz gainezka diardu gainera. Normalean egiten ez dituen jokaldiak ere egiten ausartzen ari da. Eta azkenengo jokaldi hau ere ez du tantorik bukatu, baina txokotik zabalera efektuarekin zenbat aldiz ikusi dugu Artola horrelakorik egiten. Etxi-etxian izan ezik. Ixe da, konfiantzan lanak izaten dioi. Frontoian gustora da bilela. Da, bila. Bueno, ba, orain honetan, suerte handia bizuniak izan du, gaiz pilotako pilota txapagainera negarrez heldu da, eta ia boterik ez du egin pilotak. Bost eta ma bost. Etxeberriaren sakea. Gantxoa. Eta tanto. Ongi markatua izan da, ibili eginda. Etxeberriak egin duen hirugarrena. Bai, eta lehen aipatu do, nik horriki gol pilota fintxegoa eta barkatu urdine pilota fintxegoa eta zula lehen, eta bat eta beste bineo, denak ere zaile bien utzeko, eh? Eta horrik usten da nabarmen, hemen zazpitik atzea eta bi atzelari kosta ikentzaiela aurrelariei errematerako aukerak entzea, horrek esan nahi du mugitzeko zaileak bien pilota biela. Gora, hor da Elizegi oso gaizki jodu. Eraman. Artola. Ongi. Ongi diko nire, azizartada. Golpea tira egin dio, eroritakoa, jaso Elizegi, eskuburkoarekin eutxiz, ireki Pellok, ongi Artola. Eraman hori ere, Elizegi. Atzera Pellok ikuskarria. Benetan ikuskarria. Zazpi eta amabost. Eta, bueno, atzelarientzat ez da erraz jokatzeko materiala gaurko hau. Pixka bat arrotu eta seira erraz jotzekoa ez da. Inola ere, eman beharrekoa da. Batzuetan ongi jota ere ikusten da, kosta egiten zaiela seira jotzea, baina hotsez eta oso jantziak eta errematerako eta aproposa. Bai, bai, hotsez eta oso jantzie da eta kanpotik entzun da soinu oso polite daukea pilota, bainozuk aipatu duzuna hemen atzetik eta ikusten da nabarmen eskun ongi izpadu esartzen frontisa jota pilota goiti bere ikendu, nabarmen, eta aurrelari aukera errematerako aukera getortzen nahi zaizkien, partidun zehar. Beren ere, txak nola ikendu frontisetik bera, eta hor ja...
Eta hortaz gain ez da pilota hauekin jartzea bakarrik ez dela aski. Gaina pixka bat ukitu inbar dituzu gaina ze goian jarritare jartzea joten baldin bazta esan bezala frontxea jota nabarmen iken du goitik bera. Beno, ba, Pellok jokaldia txokora egingo zuela pentsarazi dio hartolari, ez da asko zabaleratua izan, baina lehen urratsa txokorantz egin araztearekin eta gero eman dio abiadurarekin pantoa urdinentzat. Zortzi edamabost. Eta guain erremate sorta oso polike, eh? Pello Etxeberria. Ai, kolpe hartu duenetik eta kantxera itzuli denetik, hor tanto sortatxoa egin du, eta... Bai, ez dena sartu eta bezala, diardu. Amabost eta lau ustet zirela bera, lau, bai. Bai, bera sartu denean aldageletan. Zabalera joan den hortan ere ez dena sartuta joan da, esan nahi dut nabarizitzion oiona da. Sinale irabaztea matxe dula eta galtzeak mine ematen diola. Iñaki Artolak galdu duen lehendabiziko pilota izan da. Olea zerantzuna isakeari ez du gozatu. Hau ere ez da, Artolak askotan egiten duena, baina eman egin dio takatekoa eta asko behartu du Pello. Kantxo haun! Kanto aparteko graziarekin diarte. Amasei eta bederatzi. Orain ere bere burua bota Pello, eh? Bai. Honek ez baitaki ralentian jokatzen. Ez bere jokatzeko modu egala da gainea. Eraso korri batzea agresibo eta Iñaki Artolan tantoa. Pentsatu ba, errestoan zeuden. Eta iru pilotak adaren, iruek airez, bat boleaz bipare eta urrengoa sotamano eta urrengoa hau. Ze tanto jokatzu du. Errestoarekin ja, erasora pasatu da. Hauek, adiskide egin behar ditu. Artolaren sakea. Zer Artolak. Eroritako pilota, txokoan utzi du, baztertu gintzaio Pellori, ongi atzeratua. Zortzi terditik, ederki Elizegi. Kendu gainera. Eta baztertu. Artola bebetik. Ireki Pellok ezker zehar distiratxua izan da. Zabaleko arrasko ongi neurtu eta eman egin dio gainera. Eta pilota hauek ibili egiten dira. Eta erasorako eskerronekoak eta defensarako ezain errazak dira. Frontoen ere badu, izaugarri bat gaina eskuniko txapan ondoan jotzen duren batzuetan goruntziken dut, hemen ala indo, nabarmen. Bako menditxo txiki bat bezala dauke eta ederra izan du da, Gaina ederra izan du da, ez baita denbora eman diola eta goitik lasai hartu dula, bider din hartu dut pilota. Ta... Hor jota, holako prezizioak injotzea, teknikoki oso zaila da. Eta abia dura. Hala da. Elizegi, mok xamar geratu zaio eramaterik ez, 11 eta 16 eta partida nola joan den ikusita, ba, alde handia da noski,
hogeita bira bostantoren aia partida azken laur denean sartua delarik edo sartzera doalarik, ba, bai, alde handia da. Baina jokoa nola joan den ikusita, ez zait hainbestera jokoa iruditzen, eta Pello oso bizi jokatzen ari da. Zenbait errematetan suerte ondiri gabe ibili da, baina orain asmatzen, eta ez dut partida erabat joan ikusten. Atzo bertan Bilboko aste nagusiko finalean ez altziren joan Elezkano eta Zabaleta 16 eta 9 aurretik. Eta gero 18a berdin du eta 19a eta 21a eta azkenean Mari Ezkurrenaren pilotaka da erabaki afera, baina bai, erabat irauli zuten partida. Motz geratutakoa jaso bikuneak. Txokoan hartolak ongi. Ongi. Hilda utzi du berriz ere. Eta Pello etzegoen urrutit antzeman indio, eh? Baina horren potekiki egin du, horren hilda utzi du pilota. Ez dio, eskusa hartzeko aukera igereman ikuste. Berriz ikusiko. Motz xamar geratu zaio bikuneari, baina zoragarri utzitakoa. Barrunanzko efektuarekin airez egindako, orotara 9 egindako ditu bat atzean eta beste 8 airez. Amazazpi eta 11. Eta neri iruitze zait jende ari dela gozatzen lehen partidu honekin. Bai, bai, transmititzen du partidak. Oso partidu politia izaten ari da. Aurrelariak asko hobeto ari dira atzelariak baino. Maila handiagoan jokatzen. Eta bai, bai, gozatzen ari dira zaleak. Zaio eskuan behar bezala sartu. Otamanoa. Soinue, eh? Bai, bai, bai. Non lateral. Berriz ere kolpea tira. Etxeberriaren gaitoan ikuskarria. Amari eta 17, nola ez gozatu honekin. Emozio pixka bat falta du partidak, oraindik 9, baina erremate sorta erra egiten ari dira bi aurrelariak. Hartolak 9 egindako eta Pellok ere 7 baditu. Bai, gaina kanpotik begiratuta ematen ditxura, bi aurrelariak tematuta bezala daudela, ez? Bata besteren iki beraien arteko partida. Ba berezi hori edo nik irabaziko diat, ez? Nik irabaziko, nik jar estutuko haut eta pixka bat ze hortan sartuko te dauden. Bakoitzek errematera aukera daukenen sartu egiten da urrutitik badare. Ongi eutxia. Bikuña ezkarrez. Atzer hartolak. Gantxoa hori ere ongi markatu da. Jaso peio. Elizegi. Atzera. Gainean. Zeinen erraz atera duen. Ezkertu tamanoa alegiarrak. Okora Pello, gindarrean. Jaso hartolak. Ikuñaren eskuinka da, 8. Ezker sota manoa orain. Zenoztarrak. Ezkerra irea luze, jaso hartolak. Bolea ona, edanman Elizegik. Horrere sartu eginda. Erra. Gantxoa Pello. Etzen tanto izatekoa. Baina aurrez tantoko horra jokatuta zeuden. Pilota ibili eginda azpitik.
amairu eta amazazpi. Eta Artola etorri da orain. Aserre, alegiarra. Ez dauk arrasi asko egitekoa. Ez, ez, ez. Baina gaur Artola desberdin bat ikusten ez algarari, Abel, eh? Bai, bai, oso, oso erasokor esango nuke, ez? Eta oso alai jogatzen. Hemen kontrara esorako baliatu nahi izan du do, zaio atera. Ta partiu irabazten ari da, eh? Aurra di joan ala. Atzelarik ere esango nuke, gehi horadizteala, gehi gozatzen pilotare bai, partiu irabazten. Eta lehen, ikusten zen, jokoa zain, urbiltzeko arriskurik ere, etzela ikusten do gainera etortzeko. Baina arrisko handi, ikusten da, eh? Bai, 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 bai. Aldatu egin da aldeak asko murriztu ere bai, pentsa, amabost eta lau aurretik joan dira Artola eta Elizegi eta kolpe oso txar eta arreskutsu bat hartu du gainera orduan txe Pellok, baina aldageletan egin duen arrasiura zerbait iragartzeko izan da. Da amutuko zaizue. Honek ekarriko di vuelta. Pentsatu da, ama bosta lau. Eta da, behatzita biko partziala da, eh? Bai, bai. Bederatzi eta biko partziala. Eta partida bizirik. Atzelariak ezin xamarrean hasi dira. Eta tira, iztira ikaragarriarekin ari direnik ezin esango dugu, baina galdutakoak ere ez dituzte beste eta... Zira, sufritzen enuke esanen, baino bai pixka bat hori ba, gozakaitze du ibili diela, baino hola daunen pilotari gutxi galtzek asko balio dore bai. Elizegi gutxi galtzen nahi da, baino bikuna berare ez da jasko galtzen. Oraingoan ere dena alde zuela ez duera bat gozatu ezker ormane sartu zaio pixka bat ez duera bat gozatu eta txapara joan zaio Pellori eta Etxeberriak lau galdutako ditu eta burura datozkidan hiru behintzat erasoan galdutakoak izan dira bat poleaz goxo-goxo zabalean uzten saiatuta beste bat ezkerrez kanpora joan zaion bipareta bi horietan aurkariak erabat engainatuta zeuzkan eta abagune garbi-garbia azkenengo honetan ere bai eta garrantzia handikoak gertatzen ari dira tanto horiek baina partida ez da amaitu emezortzi eta amairu bere alagaitu zue norgeia oka honen azken zatiarekin Ama bieta lau. Artola eta Elizegi aurretik. Donostiako lehenbiziko partida. Iñaki Artola. Lau terdian kumpa. Erdiko sakea boleaz. Zerantzuna Pellorena. Hormabikoa ez dio behar bezalako gurpilik eman. Aukera polita zuen, baina irutik garrebote ingurura lekua osta izan du, bai arrezko pixka bat bazuen errebote guztu lan errexe ira jartzen pilota bai. Artola, eh? Erraz Aztertutako pilota, eraman alere Elizegi. Txokoan bien tartera ongi, jaso Artolak. Keinua aparta, atzera bikuñak, eraman Iñakik, Pelloren aukera. Kanpora! Aukera oso garbia izan du, eta han baizulo ikaragarria geratu da, baina barruan behar baitu. Tanto izan dadin. Artola atzeatzean geratu da zen. Eta Elizegi berriz, ba,
dena zaindu ezin eta atzelariek. Gainera, arazo handiagoak hor aitzin horretan arin mugitzeko eta txokora jotzea erabaki du eta zulo ikaragarria geratu da baina kanpora joan zaio. Bai, alaxe da Iker Elizegi txokora joateko erabaki hartu du eta iduitzen zait begizearka hori ikusi indula Pello Etxeberriak, eh? Azkeneko momentu hartutako erabaki iduitu zait, Zabala jotzeko hori, baino ez do bate... Elizegi, hanka hotxaret ezen tiaterako bai, du, eh? Bai, hartzetik. Nabarituko zuen, badator txoko aldera do eta... Ze neurritako oinetakoa gote dara bintza, astea sugarrak. Mutila hundie da, Iker Elizegi. Haze batela. Pello! Ezkerrez Ormabikoa kanpora. Eta teorian ongi egindako jokaldietan ere suerterik gabe dabil. Eta aldea gero eta hundiagoa. Elena, baduzu norbait ondoan, ala? Alaxe da, Jonander Albizu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, abuztuan partidu asko jokatzen ari zara, gaur da zure amairugarren auker ezpanago, zer moduz daude, zer moduz daude zure eskuak, Jonander? Bueno, egizan ondo ez, hor erdiparen o batxa basanon eskutatik eguztu, fisiko gire bueno, molesti batzukin, eta bueno, baina azkeneko partiduta nahiko guztua, eskuk eta errekuperauta eta gogokin ez, partidu zail badoko horreti, baina ber, ikerdebe gondon moldatzen gian. No, Donostia irian, zure maitzak onak izan dira, hemen azken hiru edizioetatik, bi garaipen lortuta zaude? Bai, aurten aber lortu nuen ez, esan dena partidu zailu dauke, Unai eta Jose kontra, bik momentu oso honen dare, Unai bukatzen, Jose ematen, eta bueno, pena jokin ez din jokabe izana, esan aukera hondik ez tebeuki alkarrein jokatzeko, bi hiru partidu jokauta gare, baina aberle malen rekuberatzen, kantxata gueltatzen, eta bueno, irrekin guzta ez, partidu zail bat, esan zona Donostiko torneo polizia izatea, azkeneko dan irazte aukera izan dut, eta bueno, saioko gaberrizte partidun batzukin da irazte. Asko aldatzen da partidua, aurrelarien ezaugarrien gatik, jokinekin jokatu dala, ikerrekin jokatuta ez da? Ba, ibik diferente diez, jokin askoz errematatzaigoa, iker askoz indartxugoa, eta bueno, saioko gara. Partiu kompletu bat ikan, masterren alkarrekin gare, etzaiu hain gaizki ere joan, eta bueno, ber, gaurre partidun bat jendeun, erregalo gutxi ikan ditugun, eta partidu irabazte egun. Behar bada, hortxe gondaiteke ere, bai partidaren gakoa, ez? Bai, nik usta bietz ez, esana bik oso ondare, bai Unai eta bai Jose, hasieran usten saio harko dugu, bik atzerari asko kargatzen, eta bueno, usten saiatzen, usten asmatzen badugu, eta bueno, gugure haitxen badugu, nik uste daukera gutxugula irabazteko. Zorte izan, eskerrek asko. Hale, eskerrek asko. Jon Ander Albitxu. Hau ere, lan asko egiten, aurten gaudan, eta hemen ikara emateko bai. Moduan joan da zabalera peio. Bine eta berriz ikusi eta norbera gere min hartzen du. Bai. Ikaragarria. Handi hartu do. Hemen kontrakantxa zabaltxamarra du, atano irugarren honek, baina horre sekulako abiaduran joan da, eta lehen hilarako ikusleek aldi berean beren burua ere babestu beharra izan dute, baina Pellok kolpe handia hartu du, oraintxe bertan garrasi bat heldu zaigu gainera, amorraziozko garrasi bat izan dela iruditzen zait, eta bai kolpe handia hartu du. Handi hartu dut, hau da, xeber, kontutan hartu berdare bai, aulkik erberak ere urrezkoak die, esertzeko duen... Ba, egitura burdinazkoa. Hori da, egitura burdinazkoa, esertzeko nire fintxa marra da, horrekin jotzen badozo mina handi, emaiten du muskulak hemen, eh? Ta, gaina, zuk esan duzu nahi, txutxun joan da, nik uste minekin joan dela, eh? Zabalera. Horretzaizkio, gauzek bera nahi bezala ateratzen ari, eta handi hartu do bai. Ta pixkoa lehen esaten zituna, aurreko errematen suertik ez dauki, aurretik joan bali urdinek, zeur askire, hola joan tare, etzu minik hartuko, bino. Gauze, egun okerra den eta gauze okerra biztean, dena txarra izaten da. Ama bosteta lau.
Apat eta utxi irabazten hasi dira urdinak. Elizegik egindako handi baten ondorioz. Gero pana, geroztik. Aurretik dira gorriak eta aldea. Tantotik tantora handiagoa. Bueno, itzuli da Pello. Ordu eskuinez. Eta tira. Ote handia hartu du eta... Arriskutsua izan da, baina ez dirudi deustuenik. Jaso Pello. Atzera Artola. Gustatzen ari zaik gaur alegiarra. Asko gustatzen ari zaik. Eta konfiantzaz gainezka diardu gainera. Normalean egiten ez dituen jokaldiak ere egiten ausartzen ari da. Eta azkenengo jokaldi hau ere ez du tantorik bukatu, baina Sokotik Zabalera efektuarekin zenbat aldiz ikusi dugu Artola horrelakorik egiten. Etxi-etxian izan ezik. Uixe da, konfiantzan lanak izaten dioi. Frontoian gustora da bilela. Da, bila. Bueno, ba, orain honetan, suerte handia dikuniak izan du, gaiz pilotako pilota txapa gainera negarrez heldu da, eta ia boterik ez du egin pilotak. Bost eta ma bost. Etxeberriaren sakea. Gantxoa. Eta tonto. Ongi markatua izan da. Ibili egin da. Etxeberriak egin duen hirugarrena. Bai, talen aipatu doni gorrik igual pilota fintxegoa eta barkatu urdine pilota fintxegoa eko zula lehen eta bat eta beste bino denak ere zaile bie mutzeko, eh? Eta hor ikusten da nabarmen hemen zazpitik atzea eta bi atzelari kosta ikentzaiela aurrelariei errematerako aukera kentzea. Horrek esan du mugitzeko zailak bien pilota biela. Gora, hor da Elizegi oso gaizki jodu. Eraman. Artola. Ongi. Ongi diku gara, azizartada. Holpea tira egin dio, eroritakoa, jaso Elizegi, esku horkoarekin eutxiz. Ireki Pellok, ongi Artola. Eraman hori ere, Elizegi. Atzera Pello Gipuzkoarra. Benetan Gipuzkoarra. Zazpi eta hamabost. Eta, bueno, atzelarientzat ez da erraz jokatzeko materiala gaurko hau. Pixka bat arrotu eta seira erraz jotzekoa ez da. Inola ere, eman beharrekoa da. Batzuetan ongi jota ere ikusten da, kosta egiten zaiela zehira jotzea, baina hotxez eta oso jantziak eta errematerako eta aproposak. Bai, bai, hotxez eta oso jantzie da eta kanpotik entzun da soinu oso polike daukea pilota, bainoztuk aipatu duzona hemen atzetik eta ikusten da nabarmen eskun ongi izpadu esartzen frontisa jota pilota goiti bere ikendu, nabarmen, eta aurrelari aukera errematerako aukera getortzen aiz aizkien, partidun zehar. Beren ere, txak nola ikendu frontisetik bera, eta hor ja...
eta hortaz gain ez da pilota hauekin jartzea bakarrik ez dela aski, gaina pixka bat ukitu inbar dituzu gaina, ze goian jarritare jartzea joten baldin maza esan bezala frontzia jota nabarmen ikendu Daire. Goitik bera Beno, ba, Pellok jokaldia txokora egingo zuela pentsarazi dio hartolari, ez da asko zabaleratua izan, baina lehen urratsa txokorantz egin araztearekin eta gero eman dio abiadurarekin pantoa urdinentzat. Zortzi edamabost. Eta guain erremate sorta oso polike, eh? Pello Etxeberria. Ai, kolpe hartu duenetik eta kantxera itzuli denetik, hor tanto sortatxoa egin du, eta... Bai, ez dena sartu da bezala, diardu. Amabost eta lau ustet, zirela... Amabost eta lau, bai. Bai, bera sartu denean aldageletan. Zabalera joan den hortan ere ez dena sartuta joan da, esan nahi dut nabarizitzion... Oi ona da. Sinale... irabaztea matxe dula eta galtzer mini ematen diola. Iñaki Artolak galdu duen lehen da biziko pilota izan da. Olea zerantzuna isakeari ez du gozatu. Hau ere ez da, Artolak askotan egiten duena, baina eman egin dio takatekoa eta asko behartu du Pello. Gantxo haun! Kanto aparteko graziarekin diartu. Amasei eta bederatzi. Orain ere bere burua bota Pello, eh? Bai. Honek ezpeitaki ralentien jokatzen. Ez bere jokatzeko modu egala da gainea. Eraso korrio batzea agresibo eta Iñaki Artolan tantoa. Pentsatu ba, errestoan zeuden. Eta iru pilotak adan, iruek airez, bat boleaz bipare eta urrengoa sotamano eta urrengoa hau. Ze tanto jokatzu du. Errestoarekin ja, erasora pasatu da. Hauek, adiskide egin behar ditu. Artolaren sakea. Zer Artolak. Eroritako pilota, txokoan utzi du, baztertu gintzaio pelori, ongi atzeratua. Zortzi terditik, Erki Elizegi. Kendu gainera. Eta baztertu. Artola bebetik. Ireki Pellok ezker zehar distiratsua izan da. Zabaleko arrasko ongi neurtu eta eman egin dio gainera eta pilota hauek ibili egiten dira eta erasorako eskerronekoak eta defensarako ezain errazak dira. Frontoni nebado izaugarri bat gaina eskuineko txapan ondoan jotzen duren batzuetan goruntziken dut hemen ala indo, nabarmen. Bako menditxo txikila bezala dauke eta ederra izan du da, Gaina ederra izan du da, ez baita denbora eman diola eta goitik lasai hartu dula, bider din hartu da pilota. Ta... Hor jota, holako prezizioak injotzea, teknikoki oso zaila da. Eta abiadura. Hala da. Elizegi, mot xamar geratu zaio eramaterik ez, 11 eta 16 eta partida nola joan den ikusita, ba, alde handia da noski,
hogeita bira Bostantore naia partida azken laurdenean sartua delarik edo sartzera doalarik, ba, bai, alde handia da. Baina jokoa nola joan den ikusita, ez zaita inbestera jokoa iruditzen, eta Pello oso bizi jokatzen ari da. Zenbait errematetan suerte handirik gabe ibili da, baina orain asmatzen, eta ez dut partida erabat joana ikusten. Atzo bertan Bilboko aste nagusiko finalean ez altziren joan Elezkano eta Zabaleta 16 eta 9 aurretik. Eta gero 18a berdin du eta 19a eta 21a eta azkenean Mari Ezkurrenaren pilotaka da erabaki afera, baina bai, erabat irauli zuten partida. Motz geratutakoa jaso bikuneak. Txokoan hartolak ongi. Ongi. Hilda utzi du berriz ere. Eta Pello etzegoan urrutit antzeman indio, eh? Baina horren potekiki egin du, horren hilda utzi du pilota. Ez dio, eskusa hartzeko aukera igereman ikuste. Berriz ikusiko du. Motxamar geratu zaio bikuneari, baina... Zoragarri utzitakoa. Barrunanzko efektuarekin airez egindako, orotara 9 egindako ditu bat atzean eta beste 8 airez. Amazazpi eta maika. Eta neri iruditzen zait jende ari dela gozatzen lehen partidu honekin. Bai, bai, transmititzen du partidak. Oso partidu politia izaten ari da. Aurrelariak asko hobeto ari dira atzelariak baino. Maila handiagoan jokatzen. Eta bai, bai, gozatzen ari dira zaleak. Zaio eskuan behar bezala sartu. Otamanoa. Soinu, eh? Bai, bai, bai. Zinon lateral. Berriz ere kolpea tira. Etxeberriaren gaitoan ikuskarria. Amari eta amazazpi, nola ez gozatu honekin. Emozio pixka bat falta du partidak, oraindik bederen, baina erremate sorta erra egiten ari dira bi aurrelariak. Artolak 9 egindako eta Pellok ere 7 baditu. Bai, gaina kanpotik begiratuta ematen ditxura, bi aurrelariak tematuta bezala daudela, ez? Bata besteren iki beraien arteko partida. Ba berezi hori edo nik irabaziko diat, ez? Nik irabaziko, nik jar estutuko haut eta pixka bat ze hortan sartuko te dauden. Bagutze gerrematera gaukera daukenen, sartu iten da urrutiti badare. Ongi eutxia. Bikuna ezkarrez. Atzer hartolak. Gantsoa hori ere ongi markatu da. Jaso Pello. Elizegi. Atzera. Gainean. Zeinen erraz atera duen. Ezker Sotamanoa alegiarrak. Kora Pello indarrean. Jaso hartolak. Ikuñaren eskuinka da, 8. Ezker Sotamanoa orain. Zenoztarrak. Ezker airea luze, Jaso hartolak. Bolea ona, Enanman Elizegik. Horre ere sartu eginda. Erra. Gantxoa Pello. Etzen tanto izatekoa. Baina aurrez tanto gogorra jokatuta zeuden. Pilota ibili eginda azpitik.
amairu eta amazazpi. Eta Artola etorri da orain. Aserre, alegiarra. Ez dauk arrasi asko egitekoa. Ez, ez. Baina gaur Artola desberdin bat ikusten ez algarari, Abel. Eh? Bai, bai, oso erasokor esango nuke, ez? Eta oso alai jogatzen. Hemen kontrara esorako baliatu nahi izan dudo, zaio atera. Ta partiu irabazten ari da, eh? Aurra di joan ala. Atzelarik ere esango nuke, gehi hor adizteala, gehi gozatzen pilotare bai, partiu irabazten. Eta lehen, ikusten zen, jokoa zain, urbiltzeko arriskurik ere, etzela ikusten dokainera etortzeko. Baina arrisku handi, ikusten da, eh? Bai, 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 bai. Partida, aldatu egin da aldeak asko murriztu ere, bai? Pentsa, amabost eta lau aurretik joan dira Artola eta Elizegi, eta kolpe oso txar eta arriskutsu bat hartu du gainera orduan txe Pellok, baina aldageletan egin duen arrasi ura zerbait iragartzeko izan da. Da amutuko zaizue. Honek ekarriko di vuelta. Pentsatu da, ama bosta lau. Eta da, behatzi tabiko partziala da, eh? Bai, bai. Bederatzi eta biko partziala. Eta partida bizirik. Atzelariak ezin xamarrean hasi dira. Eta tira. Istira ikaragarriarekin ari direnik ezin esango dugu, baina galdutakoak ere ez dituzte inbeste eta... Sufritzen enuke esanen, baino bai pixka bat hori ba, gozakaitze du ibili diela, baino hola daunen pilotari gutxi galtzek asko balio dore bai. Elizegi gutxi gogaltzen nahi da, baino bikuina berare ez da jasko galtzen. Ara! Oraingoan ere dena alde zuela. Ez duera bat gozatu, ezker ormane sartu zaio pixka bat. Ez duera bat gozatu eta txapara joan zaio Pellori eta... Etxeberriak lau galdutako ditu eta burura datozkidan hiru behintzat erasoan galdutakoak izan dira, bat joleaz goxo-goxo zabalean uzten saiatuta, beste bat ezkerrez kanpora joan zaion bipareta, bi horietan aurkariak erabat engainatuta zeuzkan eta abagune garbi-garbia, azkenengo honetan ere bai, eta garrantzia handikoak gertatzen ari dira tanto horiek. Baina partida ez da amaitu, emezortzi eta amairu bere alagaitu zue, norgeia oka honen azken zatiarekin.
328 pilotaka da daramatzate eta begira nola banatuak. Artolak 104, Elizegik 62, aldea handia aurrelarien datuetan. Ukorrien datuetan eta urdinenetan ere handia da, baina ikixiagoa. Ezder, Artola ensartada. Eta hemen zetorren Pello erreboteko zulora. Bikuña iradio kolpea bientzat ere oso zaila zen. Eta orain ere azte zartada eman dion Artola. Eta lehenengo ze gantxoa, bizi, oso bizi. Grazia handiarekin jokatzen ari da. Eta orain txegingo dugu bat, ETB bateko ikuslekin. Ez horrein dik minututxo bat badaukagu. Emeretzi eta amairu. Bai, eta guain eman dituzon datuk, Xabir, horrek ere esan nahi lezake, asiratik esaten nahi gana, pilota asigentek diela, etzeko zailek, eta horregatik gana horrelarik ere, jokun sartzeko aukera gehiago eukitzen nahi diela. Eraman bikuneak. Jokoan oso ongi engainatua eta egina. Zenbat eginago ditu, 11. Atzean egindako biditu eta gainerako guztiak airez egindako. Hau ere nola engainatu. Eta orain bai, ETB baten sartzeragoaz. Arratsaldeon dizuela. Euskal Telebistaren kate nagusiaren ikusentzuleo izermo guzarete. Donostian gara, Atano irugarrenean. Donostia iria torneoaren finalerdia jokatuko dute. Lasok eta Zabaletak, Irribarria eta Albitzuren kontra oso favorito dira. Gorriak. Baina ikusiko dugu zer gertatzen den, eta lehen da biziko honetan berriz asko gozatzen ari gara. Iñaki Artola, nik aspaldian ez dutain ongi ikusi Iñaki Artola, asko gozatzen ari da, asko ematen ari da, eta gainera erasoan ausart eta distiratsu 11 egindako ditu, 21 eta 13 une honetan. Bat eta utzurdin, bana gero 15 eta 4 aurretik izan dira gorriak, eta Pello Etxeberriak kolpe txar bat hartu du gainera. Eskuin pesaburuan, baina gero arrisko handiarekin gerturatu dira. 13 eta 17. Baina azken lau tantoak gorrientzat eta zaleak asko gozatzen ari dira. Bikuña. Golea Pello. Ez du gozatu Artolak. Sokoan deja da. Eta oso behartuta iritsi da Legiarra. 14. Tantoa urdinentzat. Artolak 11 egindako, Pello Etxeberriak 8. Bai, eta pilota zale asko gozatzen nahi da, horrexe, beste gauzen arten horrexegatik ere bai, ez? Erremate hon asko ikusten nahi delako, errematerako aukera ematen duelako pilota hauek ere, esan bezala kentzeko zailek die pilota hauek, hemen osongi jo ezen aurrelari eikentzea oso zaila da. Eta hoi da, eta gerore bai, esango nuke, ba, hoxe partida utxia zirudien eta partida aldatu inda. Eta horrek ere nik uste jendea piztu indula. Oain bukaran berriz, joan indi egorri, baina hor partidu gozati, erdiko zati hortan. Larri bilidi gorri berak ere. Atzer Artolak. Gantxoa. Hildu Pello. Bikuña, 8. Pelloren bolea luze. Atzera Elizegi. Ez oso atzera ere. Epa. Eta hau guelta emango dute. Bai, Pellok berak ezpaitu azken unean gainera mugitu egin da, zekien nondik zikoak ion, eta azken unean lekuz aldatu ere egin da Pello, eta
Hemen txeguzu, eh? Hai, hai. Garbi iruditu zait buelta ematekoa, eta ardizu aurreko epaileak ez du zalantzarik izan. Bai, hor Pello berari ikusten da Iñaki begiratu dio, Iñaki esperozun joate pilota hortara. Horren ondori jaten aldatu behar izan dugu, da ongi eman abai. Etxeberria. Illa doa Pello, bolea biurri, Jaso Artolak. Lauterditik Iñaki. Iñaki. Keinu egindakoetan eta erandu xamar elzenari da askotan Donostiarra. Atzera Pellok, Elizegi, Airez, ongi. Otamanoa, orain ibili egin behar astea suarrak. Zortzi terditik Jaso. Gozatu Elizegik bai. Ongi Bikuña. Urrundik, baina eman Artolak. Aurreko pilotaka da zaun, hoxe faltatu zaio pixka bat igual Bikuñari, altuera gixo hartzea. Otamanoz, eutxi. Atzera, Elizegi. Zortzitik, jo. Erra izan da, Pello. Ormabikoa, ez berak nahi bezala zabaleratua, arro gainera, Artolaen aukera, Keinu, eutxi Elizegi. Antzoko horra, hu, astea suarra entzat. Txokoan, hor da, hor da. Ara, deja da. Beste deja da bat, Pello, Ormabikoa, eta tantoa gorri. Eta horrela txuko zenbat aukera garbitan. Ez duen asmatu edo ez duen beharrezko suerte puntu hori izan Pello Etxeberria. Galdutakoak azkenean bost izan ditu Pellok. Eta erasorako abagune garbietan, hau baino garbiagoak, hemen tira berari ere. Pilota zaila joan zaizkio, hor oso aurrean zegoen. Eta ez du gozatu, baina abagune garbietan galduak izan ditu Pellok galdu dituen pilota denak, esango nukenik. Eta azkenean garaipena Artola eta Elizegirentzat. Guztiz, merezia, 13 eta 17 gerturatu zaizkie. Baina gehiago izan dira aldean biarekin aurretik ere ibili dira eta partidako izarra zalantzari gabe Iñaki Artola. Aspaldian ez bezala ikusi dut gaur, kolpez eta etorriz eta lan distiratsua egin du alegiarrak. Asko gustatu zait. 11 egindako galdutakoak bi besterik ez gainera. Eta Elena ez dakit ondoan ote duen lasterra. Badator. Aldageletara joan da, baina hemen txedut, ja da. Aurrera ba. Alegiako aurrelaria Iñaki Artola, zoriona. Haupa, eskerra esko. Bueno, aspaldiko Iñaki Artola onena ikusi alizan dugu gaur zuretzatere edo konti guzu? Bai, nik uste baietz. Gero, norbea ibeti gatu zaio iruipena gehioin lezakela, ez da? Eta gaurre, bueno, partidu bete-betekoa enon jokatuko akaso, uste torba erditik aurrera gaina. Bueno, nekatu, pelotak pixka jetxile, nire itea gehiago kozatu zitzaigun, lan egin behar izan dugu, baina bai, ni guztua gatu nahi, zindako partidukin, bai atzo eta bai gaur, ratxa, bueno, kaskar xamarretin etorren, da, bueno, azte gura hau ja asko zogea izan da, sensazio asko zogek, frontoien, zuk esan dezun bezala, ba, nire burue, bueno, rekonotzitu indet, frontoien, esan hori deun bezala, eta oso guztua egizan bai. Pilotak mugitzeko zailak iruditu zaizkigu, baina zu kestezu lan handirik izan, bizi mugitu duzu pilota. Bai, esan eskutik ondo ateatzen ditzaiten, batipat hasieran, geho ez da inbeste, normalan bezala partidu luzatu indalako, eta bai, Mikel Alaxe esango nuke, pilotak ba motel txamarrak, mugitzeko zailek igual ez kargazta baizik eta ba azkar xamar gastatu dilako, ez da, ba orduan
gantxo markatu tare askotan, bueno, eamateko mon, botea pixkat gora itxezun, dalen esan bezala, aparte asko gortua, asko sufritu behar izan deu, eta bueno, azkenen ba irabazi eta guztu. Normalean behar bada ausartzera etzaren, ez dakit, jokaldiak egitera ausartu zara gaur, konfiantzaz gainezka zaudela iruditu zaigu gaur hemen atan erugarrenean. Bai, hoi esango nuke, konfiantzan arabera, ez da, ez da, konfiantza gutxikin zaudenen, ba, azkenen, ba, frontoia txikigoa ikustezu, en, zuloik ikusi etzenik ibiltzea, aldiz, ba, konfiantzak egin zaudenen, ba, alderantziz, ez da, ba, toki guztietan tanto itxeko modue ikustezu, hor momentun baten, bueno, akaso beharretzan tokine bai, baina, bueno, nik uste alare hobea dala, ez da, en, alai jokatu frontoien, azkenen, irabaztea garrantzitsua da, baina oire bai, ez da, en, libre jokatzea, alai jokatzea, behira honako eskertu ditu, eta, bueno, ustez, ba, aste buru enten ala jokatu detela, eta oso hau zapore honak ingertzen ez. Final aurreko polita orain, Donostia iriarena. Zeu jokatu azara, Donostia iria, eta finalak jokatuta ere bai. Bai, en, urte batzutan jokatu dut, en, okerrezpan hau final bat galdu, beste baten albizukin irabaztearen orduen nuen, oso oso, ba, horritzapen politia auket, egi esan, nire ba, frontoi kutxunetako bat da hau, numetan dara asko ibili izan gehalako, eta bueno, bai, esan bezin bezala, hain partidu bikaine da hau, ba, una irratxa ikera garritik dator, zabaletare bai, gaur bik batea, uste burdin ego oso partidu zailea aukela, baina bueno, baten batek kontra itxekotan hauek die, golpez berdin duin gotxuelako, ez dielako ba mozikatuko, eta bueno, ikusteko moko partidu izango seguro asko. Zorionak Iñaki, eskerrik asko. Eskerrik asko. Iñaki Artola, gustura gaur kantxan, atzo partida zaila irabazi zuen Ezkurdiaren kontra aurreko kuadroetan, eta irabazi eta gaur Peio Etxeberriaren kontra. Eta datuak ere, hortxe dituzue, 11 egindako izan ditu galduak bi besterik ez. Peio Etxeberriak egindakoak 8, galdutakoak 4 azkenean, Dejadaz bat, Peiorena, Airez 9 Artolak, 5 Etxeberriak, moztuta egindako bat ere bai, Iñakik, atzean 2 Artolak, 1 Etxeberriak. Elizegik berriz egindako bat izan du, galduak 3, Bikuñak ere egindako bat, galdutakoak 6. Laureun eta 6 pilotaka da, eta begira ze alde dagoen gorrien artean bereziki. Batak aurrelariak 132 pilotaka da, eta besteak berriz, Elizegik, 74. Erdiak pasatxo, alde haundia dagor. 50 minutu terdiko iraupena. Eta garaipen garbia, eta orain partida nagusiari begira jarriko gara. Tira, denek ikusten dute oso favorito Iñaki Artolak berak ere bai, oso favorito ikusten ditu Laso eta Zabaleta, bikote handia da eta ongi daude gainera. Ez da erraza hauei aurre egitea, badakizue berez Altuna eta Albitsu jarri zituztela Donostia iria torneo honetan. Altunak gaur 8 hartu zuen min Zarautzen, eta oraindik ez dago itzultzeko moduan noski, eta Irribarriarentzat aukera zaila bezain ederra. Halaxe da, aukera zaila bezain ederra, oso favorito die ez, hola, bueno, favorito die eta jazta ez, eskuzbanakako txapeldune da, Zabal eta ze atzelarien eta ze udaiken nahi den. Guainkoa ibeitzen badiu, jokuz ere, berezik Zabal eta oso ongi daun pilotari edata, partiu zaila eukiko du Irribarria eta Albizu, baina zu gaipatu dut ona. Hauek ere lan asko gindabiltze, Laso eta Zabaleta, partiu bakoitza ezberdin da, eta batez ere Irribarriantzako aukera oso polite da, ez? Olako bikote irabazi ezkio, torneo baten finalen sartu ezkio, nik uste beretzak hori gauza dotore izanen dela, eta ziur nau ilusio horrekin etorri dela. Partida eder baten ilusioak ekarri gaitu gu berriz, zuek ere bai noski telebista piztera, ea bada gozagarria gertatzen den. Bere ala gaituzue, bigarren partida honek. Donostia iria torneoa. Formato laburragoan jarri dute aurten. Hiru bikote besterik ez, bat zuzenean finalean.
Ezkurdi Amari ezkurrena, bikote ikaragarria, baina gaurko biak ere bai. Laso eta Zabaleta gorriz, urdinez berriz. Jokin Altuna jarri zuten Albitsurekin jokatzeko, Altunaren lesioaren ondorioz, Iker Irribarriaren aldeko autua egin du bere enpresak, eta Ikerrentzat, ba, aukera ederra da, inolako zalantzarik gabe, zaila bezain ederra, ea nola moldatzen den gaur. Alegiarra, alegiarra ez, aramarra. Hala da, baita bereziki horregatik da, ez ordezko lanetan etortzen delako, Jokin Altuna zen printzipio zaitzeko, ordezko lanetan, eta esan dut bezala, bientzako, Irribarri eta Albizuntzako, baina beretzako bereziki ordezko lanetan etorri delako, bikote honeri irabazte da finalen sartzea, nio, ederra litzateke. Eta lan askokin dabiltzala Laso eta Zabaleta, baina baita Albizu ere, eh? Amaidugarren partidua buztun atzelari batentzako, partidu asko dira. Abuztuan uste dut amaika garrena duela. Amaika garrena? Ah, bale, lehen amaiu garrena. Eta amabi jarraian ditu galduak, ustaileko azken biak izango dira tartean. Eta, bueno, ba, emaitzei erreparatuta zer esango dugu, ba, ba, oso, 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 bolada txarra da. Amabi galdutako asko dira, asko direnez. Baina, bueno, alde batetik lan ezkargatuta dabil, gero partidetan ere kombinazio erraz-errazik apenas jarri dioten, eta gero ba itxura ona emandako batzuk ere baditu galduak, lehengoan Elgoibarren esate baterako ba ez zuen lan kaskarra egin, baina bueno, gehiago izan ziren Laso eta Aranguren. Ea gaur nola moldatzen den. Eta hemen txanago, bai, Xabier Benjamin Lazkano, artekariaren ondoan, eta itxura batean lanean, ari da, Benjamin, arratsaldeon. Arratsaldeon, edena. Handean, lan gutxi dago, diru gana barmen dago, eta oso gutxi gau azpitikan. Da, atzo bila joatuta, eta pasara hundi semaratuta, Laso eta Zabaletak. Baina, dirua, horatxe dago, egun da oita marri. Hori esan behar dizu, nola dago dirua? Egun da oita marri, oso nabar men. Ia, zagertatzen den, eskerrik asko, Benjamin. Eta edin. Horrela, xeberaz, parioak, benetako dirua, 190. Eta lehendabiziko sakea ere, gorrientzat. Unai Laso. Arratsaldeko 6:13. Asida partida, asida finalerdia. Eraman Albitsu, Zabaleta. Atzera Unai. Zijoan pilota hori, azki xamarretik, baina Unai gorrelakoi eusteko ez arazorik izaten normalean. Atzo Bilbo iria, Bilboko aste nagusia, hobeto esan da, torneoaren finala. Jokatu zuen Unai Lasok Mari Ezkurrenarekin, Elezkano eta Zabaletaren aurka. Eta, bueno, nien nintzen han izan, zomentzen oso ongi aritu Unai. Baina, azkenean irabazi bintzat, 22-21. Horain Zabaleta eraman beharreko sakea alferri galdu du, 2-8 urdinak aurretik. Zenbat tantoren aldea beharko hotelukete, barioak berdintzeko. Eta irripen amaten dit, hasi besteik ez da, baina gehien bat pilota hau korrik ateratako izan du da, eta Zabaletak gehien bat aukeratu, baina Laso itzai gustatu, eh? Lehenengo tantoan utxe indunen, Zabaleta esan dio, zitzi gustatzen pilota. Arpegi hori jarri dio behintzen, nik ditzen zait azkar aldatuko duela, tanto iten bat. Bere kateratakoa zen, baina... Erreboteko zulotik, Zabaletak, larri baina eraman, Iker, zio ez erraskorik egin. Alere, nahikoa izan da, bero, ba...
Nagi hasi dira bigorriak. Horrelakoetan gainera atzo torneo garrantzitsu baten finala jokatu zuten, Bilboko aste nagusiko torneoa ospetsua da. Urte asko ez ditu noski, baina ospea badu eta horrelako partidek tentsioa ere bestelakoa izaten dute eta intentsitatea ere batzuetan handiagoa izaten da eta partidako horra jokatuta etorri dira, atzo partidako horra jokatuta etorri dira gaur eta horrelakoetan eta gainera aurretik dakarten zama guztia ere kontuan hartu beharrekoa. Horrelakoetan batzuetan gorputza nagixamar egoten da eta ez dakit ez orte zaien hori gertatu edo gertatzen ari partida hasiera honetan Lasori eta Zabaletari. Bueno, ba oso favorito gorriak eta oso favorito direnak lau eta gutxi irabazten hasitakoan ba bakizu zer gertatzen den. Ah, hau. Hasi orduko hartu erraldu honekia favoritoen kolorea. Bueno, ba ez orain honetan Irribarria eta Albizu ustezko biktimak aurreratu dira gita batean gainera 21 pilotaka da besterik ez. Eman egin dior, katza, bai, Irribarriak boleaz. Horrikerren meritu izan dira, eh? Horra hundi eman dio. Haungi gurutzatu gainean. Albizu, gora! Aukera erra zuen ba, iru kuadroan. Bat eta lau, Saskira gorriak. Baita, lehen aipatzen zinuna gero partiu batzuk jarraian dienen, eta torneoa eta gero torneoz apartere bai partiu batzuk izaten dira, ba, bueno, partiu berak eramaten zatio, ba, bueno, normala baino esportza ondigoa ikea, horban jiken. Atzo partiu gogorra izan entzen, hogeita bitabita bat jokatuta, nik neronek ere nuen ikusi. Eta bai, eta hurrengo honetan ekartzen duena, nagitasun hori izaten da batzuetan behintzat, ba, bueno, gorputza eta batzera artikulazio aldetik eta belaunak, txorkatilak, ongi errekuperatu gabe gogortuta bezala eta giar aldetik ere bai. Eta jokuan sartzea, ongi berotzea eta normala baino dezentez gehiago kostatzen da. Horra, Irribarria, esparadrapoi ertza muñekera eta muñekerak indasko erabiltzen ditu arazo bat, egutzen du pixko bat bustitzen dien ala, bere untziaten die eta takoa bera bustitzen dizu edo bera pilota jotzekoan ere arazoa sortzen dizu, eskuraino iesten dielako eta asko egiten du esparrapukin estutu, eskumutorraren aurka jetxi ez daitezen. Eraman Albizuk, gantxo haunaik, ongi iker. Ikein bildu gainera. Bueno, gaur Irribarria motivazioz gainezka etorri izango dela iruditzen zait. Atzera Laso. Gorriek aldatu dute pilota, eh? Bai, aldatu dute, bai. Zabaletari ies egindakoa, Zabalean deja da, ona, ona. Oso, ona? Etxi-etxian egindakoa izan da, baina ona. Ez txaparen gainganean ere, baina ustekabean harrapatu du Laso. Bost eta bat. Irribarria da ezkerparetaren historia luzean buruzburu izan den txapeldunik gazteena eta aldi berean baita binaka izan den txapeldunik gazteena ere, baina azken urte hauetan protagonismoa pixka bat galdua du eta bere jokoa eta maila aldarrikatzera etorria izango da gaur nik uste, motivazioz gainezka, Abel. Bai, motivazioz gainezka etorriko zen helena epatu dudunagatik, Laso eta Zabaleta bezalako bikote bateri irabaztea, nik uste gauza ederra litzetekela, bi pilotarientzako, berezik Irribarrientzako, aipatu duzonagatik, ez? Eta hiriburu honetako, ba, bueno, torneoko finalean sartzea, eta bai, hala da. Askotan, ba, bueno, perspektiba motxetik ikusita, hala da. Iker Irribarria bazkeneko urtetan batez ere pilotazalea pixko bat eskatu ez, baino ja iruditzen zaio ia beti final erdi edo finaletan egon behar duela ez, baino gauza zailak dio pilotari on asko daude
Eta hoy eta kirol profesional hola da. Goi goien ez pasa sartzen, protagonismoa galtzen joaten za. Ez dago aitzakirik, hola da eta bueno, joan pixka bat ikerreri, hori bizitzea tokatzen aizaio, baino, ez da hartu behar sekula, zuk esan duzuna. Txapeldunik gazteena, banaka eta binaka. Nik kanpoan izan dela uste dut, epailek ez dute konbentzimendu handiarekin adierazi, nik uste dut asmatu egin dutela, eh? Ea. Barru igual, eh? Ba, ez dakit ez oten barruan izan, eh? Ez dakit ez oten barruan izan. Bote ingo arraroa, eta horrek. Horregatik arte dute duen. Baina hori ere ez baita. Ez eren berme. Ja, ez ez. Batzuetan barruan horri izaten da. Arrastuaren inguru horretan oskatxoren bat ere, eta oso dudakoa zen. Kartzat eman dute laso erasoan. Abaleta. Girua doblean unianetan. Ongi albitzu. Atzera, irigarria, elekua baduk, libre. Ezpa. Azkenean atzeko mikroa judu uste horren arriskurik zuenik, baina aldageletako atearen ondo-ondoan jarrita zegoen, baina eta ez du eramaterik izan. Zazpi eta bi. Ez du gehiago golpe txarra izan likeke, hori espero ez duzonen hartzen duzonen. Zonen, ba, hor kontra egin diona etzen isu ondiko gailua. Eta etzen duditzen gaudu hortatik garrisko dituenik, baina hemen begira. Garbi, libratu hartzule maitzen zuen. Guk askotan, guk gehienetan hemen kamerak eta, bai? Joia, zampa. Kamerak eta hemen izaten ditugu inguru horretan, eta gaur berriz atzeko, hemen atzeko horma berinezkoa denez inguru hori libre dago, baina mikroa horretxe zegoen ba eta ura segio du. Zazpi eta bi eta Jose Javier Zabal eta amorro bizian aldageletara joan da. Eta bueno, lebizi espero zaun deus ez izatea eta partidun asko zobekio sartu die gorrik urdine baino, Javier? Asko zobeto, asko zobeto. Eta guain arti ikusten nahi gana bantaila honek ez dio bezurri. Gehio izaten nahi die, Irribarria eta Albizu orain arte. Beno, ba orain ez trakigu. Atz batean hartu hemen du min. Bai, esan gabe zerretak. Atz bat minduta duka, arantzen bertan ikusi dugu, lagala barruan. Eta hortxe dago, tximodu bueno, medikoarekin. Zerre ingo du iragarkietarako baliatuko aldugu etena. Bueno, jo dezakun lehen bailen iragarkietara. Zazpi eta bi. Irribarria eta Albitxu aurretik. Eta eskuin eskuko atznagien hartu mendu kolpea Jose Javierrek. Begira, ari zen orain ere. Ben, ez dezala behintzat, eragozpen ondirik izan. Urdinak zazpi eta bi aurretik asko zitsura hobea ematen, hasieratik zentratuta eta fresko. Eta gorria berriz oso nagi. Partida hasiera honetan nagi gorputzari dagokionez. Esan nahi dut ez jarreraz. Eta ez da harritzekoa. Irribarria. Keinu. Atzera Albitxu. Lehen gora joan zaio eta orain
ikara pixka batekin, barruan izan da, doi-doi. Jeitsi Albitzuk bikain, eraman unaik, ez da bila joan, Irribarria. Laso. Ongi Jon Ander. Atzera Ikerrek. Albitzu. Ezker bolea txokora, erabat gozatu gabea, baina asko behartu du eta tanto. Eskuan egabat, erabat gozatu gabe, gozatutako pilota ez da izan. Baina gaiztotu egin zaio lasori, zortzi eta bi eta hasiko hasiak izango ote dira urdin kantatzen. Bai. Nik uste bietara ari direla. Bai, bai, orain urdin, orain urdin. Bai, eta zuk aipatu duzuna nagi hemen ikusi da, eh? Unai Laso berando abiatu da, kosta ikentzaio abiatza, eta gero paretaren kontra ere hoi baino kolpe handiago hartu du sorbalda aldekin, eta hoi esan nahi du pixkaba berando iristen nahi dela pilotara. Horain berriz, ezkerra irez, erantzun nahi sakeari gaizki etenaldi eskatu du, baina ez baita gokio. Ez baita gokio etenaldirik, sakez egindako tantoetan, edo sakez erabakitakoetan araudiak ez du horretarako aukerarik ematen, baldin eta ez den 20-banakoa. Bederatzi eta bi eta apustuzaleek eta zaleek oroar espero ez bezalako hasiera izan du partidak. Favorito oso oso argiak Laso eta Zabaleta, baina dagoeneko partida oso zail jarri zaie. Atzera Irribarriak. Otamano Zunai. Ongi Zabaleta. Ongi Albitzu ere. Eta Jon Anderrentzat ere partida garrantzitsua da. Jose Javier Zabaletak azkenengo urteetan nagusitasun handia erakutsi du eta oroar denen gainetik egonda. Azkenengo hilabete hauetan berriz Mari Ezkurrena dabil sekulako joarekin eta jokoarekin eta Jon Anderrentzat ere, iep, hemen gaude goraindik motelak esateko aukera ederra da gaurko hau. Amarre eta bi, iragarkietara goaz. Donostia Hiria, lehiaketaren finalerdi bakarra jokoan, Irribarriak eta Albitzuk amar, Lasok eta Zabaletak bi. Eta txapeldun izan dako bi pilotari dauzkat ondoan, Xavier. Normalean Donostia Hiria iristen denean, hemen txizaten dira, Oier Mendizabal eta Juantxo Koka. Oier Mendizabal asko lortxatzen ometa eta ez du laitzegin nahi esan digu, baina Juantxo, zintzos, hemen daukat onduan, Juantxo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, normalean, atan hirugarrenean partidu izaten denean, hemen txizatzen zarete. Ba, bai, urtero etortzen gera torneo, Donostiko torneoa, eta, bueno, oso oso gustora gatoz, eh? Bueno, momentuz, ez dakit, guretzat ez ustekoa, diru oso garbi atera da gorrien alde, nola ikusten ari zara partidua? Bueno, izenez, pues, Laso Zabaleta kriston bikotea da, eh? Pareja oso oso ona, baina momentuz, pues, bueno, ez daude ematen bere maila, eta gero Irribarria eta Albitzu, pues, gar oso oso ondo jolazten egina. Ez dago ezer, esaterik noski, eta zuek inork baino beto dakizu hori, hogeita bira iritsi aurretik, baina aldea kontuan hartzekoa da, jada? Bai, amar eta bi ja aldara esente da, baina bueno, Laso eta
jogaterekin dena posible da, eta momentuz itxon barra pixka gehiago. Bueno, eta pilotan jokatzen segitzen duzu bat ere? Jolazten ez, nago entratzaile bezala andoainen kluban, eta gainera oso gustora. Eta maxulana gustatzen zaizkitzu? Bai, oso gustokoa da, eta benetan oso baita gari da. Ederki guantxe, mila esker, eta segi gatzatzen partiduarekin, ez dira. Zer dasko dena, zoi. Juan Xokoka! Pilota dioia, Donostierra, hemen goxea. Eta binaka txapeldun izana, berez, zen hautatuen artekoa. Pablo Berasaluze zen, orduan Berasaluze zazpigarrena zena, titular. Baina txapelketa erdian eskuko minez ere bazebilen, eta txapelketa erdian Juantxo sartu zuten, eta Belokirekin irabazi egin zuen txapela. Eta Oier Mendizabal berriz, Mendizabal bigarrena, Añorgatarra, Hernani erra, orduan ere izaten zen. Ez da bai da hori, Aimar Olaitzolarekin izan zen txapeldun. Eta urrengo urtean berriz, Irujo eta Goñiren kontra hementxe bertan finala, eta hogeita bana, eta Fernando Goñik gaizki jotako pilota bat txapagainera negarrez iritsi, eta galdu egin zuten, baina bigarren txapela segidan irabazteko utxaren faltan izan ziren. Ba, gutxi, eta gero urte horietan gainera, lehenengo mailan, eta partio asko jokatzen zula, legia, partio nagusiak askotan, binak. Eta Juan Txokoka, binak azizu txapelak, baina gero eskuz banak eta lauter din oso arrisku zuen zer, Sake ona eta gero tanto bukatzeko batez ere bitaretaz oso abila zen, dejadare oso ongi bukat, artista zen. Bai, artista haundia zen, fisikoki eta bazituen mugak eta ezkerrez eta betik, baina eskuinez pilota arrotu eta oso ongi luzatzen zuen, eta gero botez, ez zen airez asko jokatzekoa, baina botez magia egiten zuen. Eskumuturra parta. Magia egiten zuen, eta buruzburu ere arriskutsua zen, eta besteak beste, bigarren mailako txapeldun ere izan zen. Hementxe bertan irabazi zion finala Mikel Goñiri. Goñi 10 eta huts irabazten hasi zen, baina gero Juantxok irabazi zuen finalura. Beno, eta hemen 11 eta 3 aurrekoa, orain urrengoa Irribarriak galdutakoa izan da. Tanto zen ura, baina kanpora joan zaio bolea, grazia hundiko bolea. Eta orain berriz, Albitzuk errebotean sartutako pilota, 11 eta 3 lan erdietan, 123 pilotaka da. Jaso Unai. Albitzu. Eman dio. Berriz ere erreboteko zulotik Zabaleta. Atzera Jon Anderre. Eraman hori. Eraman eta bostera, hirugarrena ere bertara, Eta berriz ere nola erantzun Jose Javierrek. Hau da eman behar, hau. Dena eta erantzunek ere apartak, Euskarria jokatzen ari diren tantoa. Orain Jeitsi, Albitzuk, Jaso, Unaik. Hau, ez duain beste gozatu. Hale de zortzi terdira, Eraman Zabaletak. Irribarria boleaz. Tanto apartai jokatzen ari da ataundarra, baina Zabaleta ere nik uste ari dela bere onera etortzen. Defensan ari behar izan du, baina orain bera agintzen. Bien tartera ongi Lasok, Eraman Irribarriak. Sotamana garra, Zabaletak Jaso. Albitzuk gozatu gabe aleku txarrera eta kanpora. Amari eta hiru. Pena izan da horrela bukatzea tantoa. Gauza txundigarriak ikusi baititugu tanto honetan. Albitzuk eman dizkionak sekulakoak izan dira. Bost edo sei pilota izan ditu, 9 terditik atzera jotakoak segidan, eta Zabaletak erantzun bakarrik ez, nola erantzun gainera. Gero Zabaleta bera pasatu da agintzera, eta
Azkenean Albitzuren Albitzu berriz ere ekimena bereganatua zen, gozatu gabeko pilota zabalera zihoan, Lasok sartu beharra izan du, baina ez du gozatu. 12 eta 3 izango ote dute Lasok eta Zabaletak partida hau irauntzeko ahalik. Laster ikusiko dugu. Ama bi eta iru, Irribarria eta Albitzu aurretik, Donostia Hiria torneoaren final aurreko bakarrean. Datorren ostiral arratsean izango da finala. Final handia gaur edozeinek irabazten duelarik ere. Zain izango dituztean, Ezkurdia eta Mari Ezkurrena, azte bikote hori. Bai, bikotea aparta. Ikaragarria, indar handiko bikotea. Eta ez indarra bakarrik. Bikote berri asko aige ikusten uda hontan eta egi esan politia da, eh? Laso Zabaletare zein unikusie. Ezkurdia eta Mari Ezkurrena berare. Bueno, beino Mastersen, aige ikusten okerezpan hau, baina gutxitan ikusten duna, eta horrek beti erakargarritasun ematen dio. Xavier, lehenengo egie da gorrik, ba, bueno, kolpez eta gastatuagoak ikusten die, mugimenduz ere kantxan ibiltzeko garen eren ikuste gastatuagoak ikusten nahi gala, beste alde batetik urdinei etzei inongo meritu ikendu gara, esan nahi du berea oso ongiten nahi die. Jonander errez jokatzen, hemen atzen, pilota asko gozatzen, altuera emanez, eta Ikir Irribarriak bi bakarri ditu galdu eta bi egerasoan. Eta bat bi erremate on izan du die gaina, bat gutxi gati joan zaiona eta bestea oso dudakoa izan du denue. Kuneko txapan jote dun ez ote du. Irribarria. Eutsi laso. Atzera Ikerrek. Zortzi terditik. Zazkira Zabaleta gorein oso aurrean du. Lautik eman dio galanta. Zazpitik boleaz ezin Albitzu. Tanto erra izan da Zabaleta rena. Aurretik. Kusi duzue, nola pasatu den agintzera. Eta azkenengo pilotak da hori beldurgarria. Henri Osafren gaztearen informazioa gaur trinketeko final nagusia izan da Baionako trinkete modernoan goizuntan. Alex Isegi eta Luis Sánchez txapeldun 40 eta 35 irabazi diete Iban Jauregi Berri eta Bakitia Dukasuri. Hirugarren posturako leian ere emaitza berbera izan da. Einaut Etxeberriak eta Andoni Iparrek 40, David Barrenetxek eta Pello Gixandutek 35. Mila esker, Henri. Irribarria kontrakantxan eta ez zinean. Bai, azpitik dezente tira dio pilota horrek, baina saltzen eramatekoa. Bai, haus izan du da eramatxiko modukoa galdu duen lehenengoa, bai. Eramatxiko azun ikuste, ongi iritsi baita. Ja, gurutzatu ezen, baina ongi iritsi da. Eta iduitzen zait, momentu garrantzitsu, iduitzen zait gorri entzako, baina baita urdin entzako ere, bai. Partiun sartzen badikue gorri, kontu. Argi, argi. Gehiago, orain arde askoz gehiago izaten ari dira, baina zerbait egatik ziren hain favorito gorriak, hauek bikote handia osatzen dute. Eta hauei jokoan sartzen uzten baldin badiete. Larrutik ordaintzekoa izan daiteke. Albitzu, zazpitik. Urrundik laso. Atzera Irribarriak. Arro, arro. Laso, erabat gozatu gabe. Eutsi, Albitzu. Zabaleta, erra. Jose Javier Berare oain hortzak eskututa, dai, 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 eh? Gusten da... Estena sartuta. Gio, haze zartala. Eraman joan derre. Unai txokora. Kantxoa.
atzera orain, Jon Anderrek boleaz, jaso. Eta bere buruari denbora eman gainera, atzera Zabaletak. Gainera, etorri zaio, eraman nola bai. Ezker zeharra, izkarretarrak. Bolea. Gozatu gabea, atzera Ikerrek. Oso potea pala egin du pilota horrek. 6-13, argi. Argi, partida ez dut hautsi ikusten. Zabaletan tanto aparte egitu zaitago, eh? Atzetik. Eta hau izan du da, gorrien tanto gutxietako bat garbi dominatu duena, eh? Ezpinek, alde batetik beste ibili ditu pilotan atzetik. Hau ikutsitan gertatu da, oain arte partidu. Laso. Egindagorik ez du orain digunaik. Galduak lau. Ordu aukera, ez du bat ere asmatu. Engainatu gabe eta gainera oso harro. Atzer alditu, gertu, oso fresko. Irribarria bila. Atzelariari utzi dio, Unaik luze-luze, ongi Jon Ander. Ezker bolea zirribarria, atzelariari lagundu egin nahi. Jose Javier, bazpitik astindu. Zortzi terditik, eraman albitzuk, bila ongi joan da, eta hause, buruz buruko txapeldunak egin duen lehen da biziko tantoa. Zazpi eta amairu. Ta, azken tantotan ja beste partiu bat ikusten eiga, eh? Eta itxure ematen du, Jose Javier Zabaletak, kotxe bat baliz bezala, azelera gailuai eman balio bezala, edo beste martxa bat sartu balu bezala itxura hori ematen du kanpoti begiratuta behintza. Partida hasi eragizaten dira askotan gogorrenak hainbesteko lan kargarekin iritsitakoan hasi eran berotu ezin gorputzan nagi, baina nik uste unerik txarrenak pasatu dituztela. Hainbeste Zabaleta bat ikusten ari gara behintzat. Eta Laso ere arriskutsua da. Aurreko gantxo izan dugu ona, bino gantxo ez da iazko esmatzen, eh? Eta lengoan eren egun sekulakoak egin zituen ezker gantxoarekin bereziki Elgoibarren. Oso urrundik ere egin zituen kanto latzak. Baina gaur ez da asmatzen ari. Tanto honetan bi jo ditu, bata gozatu gabea izan da, eta azkenengo berriz, sobera bihurritua. 14-7. Zaten aldien, ez? Eskatu aldute? Ez dura edatea bakarrez. Horain arte, bia, irua eta laue erabili dituzte, biarekin pilotakarik gehien, lauarekin tantorik gehien. Baina ere aukera etorri zaio, ez to asmatu. Baina aukera etorri zaio, hoi gorrintzako albiste ona da. Dena do, partiu baten galdera asko izaten die eta hor gero erantzunek ikusten. Joaten dira partioa aurrea dinala, eta aipatzen genuna gorri, bereziki Zabaleta ematen doia, partio sartu da, ja golpea, sartu edo beste modu batera ematen nahi zaiola golpea, eta oain, atzo jokatu die, partio gorra jokatu die, eta partio egortzen baldin badare, bera iei zuzen bide nekeare hau doxe, etorriko zai urdinei baino, ala, ematen do, ala, pentsagein nezake, duna, auskala honen digioten da. Albitzu, ezker hormak, egitxorekin.
Zabaleta. Laso. Gotez diarri da irribarria. Errarri epaka da. Oso geiztoa. Jaso Zabaleta, nahiko egin du. Atzera Ikerre. Ongi unai, atzelariari laguntzen. Baina algutxuk, gerri esartu. Eta bederatzi terdira. Ezker bolea ikara garria irribarriaren hau. Garrie. Aurreko orman bera egindu gainera pilotak. Zer nolako katza eman dion pilota horri. Airez egindakoak lauditu denetan ikuskarriena hause. Begira. Zutua jakin nahi nuk ez abiaduran joan den pilota hori. Juf. Eta Zabaleko arrastoa ere bizkin neuko gainera. Ustekoa izan da, Ustekoa benetan. Lasok oso datu kaskarrak ditu, bat egin eta bost galdu. Irribarriak berriz, sei egin eta hiru galdu. Albizu, Zabaletik. Ezker bolea. Azpitik Zabaleta. Ezker bolea indarrean, sokora unai, baina... Eta horrein, haze zartada irribarriaren erreboteko zuen sartu du, eta edan man Zabaleta galere, moztu! Jon Ander! Ezkerrez ere oso urrutira. Irribarria bila, bebetik, atzera unai, iritsiko da. Ongi, albizu. Nora nio, Jose! Jose! Eta boleaz gozo zo eutxi, albizu. Aze tantoa. Hori ere gainean da. Ormabikoa kaskarra. Irribarria. Error masko jota, eutxi unai. Irribarriaren ezker sotamanoa. Eta goiko txatara joan zaio Zabaletari. 16-7. Ikustekoa izan da ere. Iker Elizegi, arratsaldea. Bai, berdin, Elena. Bueno, zeritzen ari zaizu partidua. Bueno, egia esan urdinak ikera herri ematen egia pelotai. Kusto nera guztaldi egia egiten. Bai, albitxu eta bai irri latza ematen nahi dira, eta goirri gaur endanen bukatzen nahi dira, eta behi esan, partiu oso kompleto egiten. Besteke atzo partiu gerri gorra joatu zuen, hastia trotea ondia maki eta normala ez, txispa utxixo egin dutea, besteek meritu ondia. Bueno, eta zu irabaz egin duzu, Iñaki Artolarekin, gainera ordu gutxiren buruan, bigarren garaipena elkarrekin lortu duzu, zer moduz amaitu duzu, Iker? Bai, ba, esan izuzen alen hori ez, hiru asteno geldi honaik eskuiko arazo bateatik, berrogoi eguneno bakarrako hau da, no? Da egizan, parte positibona hoxe ez, gaur eskudatik ondo bukatuet. Atzo nik uste partidu oso nahi genula biok, gaur nik tako goixokin da kostatu intzait, bagusia mar ikusi nahi egitea esan, baina bueno, Iñaki garrizko era uste aldi eman du, oso oso guztua behakin bai atzo eta bai gaur, da bueno, parte positiba hoi, eskuk ondo, atzore ondo gau da, da bueno, segitzeko ondo. Txigo jari, eskerrek asko Iker, eta zorionak, garaipenaren gari. Bale, eskerrezko. Iker Elizegi. Bi partida zain irabazi dituzte. Egunetan jarraian, atzo Bilbon eta gaur Donostian. Beno, orain honetan zepoan harrapatu du Laso Irribarria eta urpila ederki eman dio. Begira. Tanto bikaine bai. Zepoan harrapatu eta ze ongi, bi pareta. Eta Iker Elizegik
esan duna alaxe da, ez? Beretza golbistearra gaur eskutatiken ongi bukatzea. Beste denbora galdiriken ondoren pilotari nahi izaten du askotan atera eta partiu pare bat, hiru bat eskutatiken ongi bukatu. Norbere bere burukin ere konfiantza hartzeko eta bere eskun konfiantza hartzeko. Albiste ona beretzak. Jaitsi albitzu. Jaso unaik. Eraman Zabaletak. Laso. Otaman, no, bizi-bizia. Haze partia jokatzen ari den eta ondarrak. Baina, oraindik ere, hogeita bidako, bide luzte xamarra geratzen zaie, eta... Eutsi beharra dago. Azkenen honi, saie txantzetik tira dio kolpea, eta kontrakantxara alde egin dio. Eta Unai Laso jo, da hemen bere mailaz oso behera diarduena lehengoan oso ongi jokatu zuen Elgoibarren langile fresko etorri handiarekin gaur berriz ba langile bai baina freskotasunik eta etorririk gabe batzuetan izaten dira horrelako partidak sufritu beharrekoa baina oraindik ez da amaitu. Eta horrelakoak jaukatzen ere, ba, jakin egin behar da. Bai, bai, hori pilotaren parte da, dudeik ez da. Ongi Ribarria defentsan. Atzer albitzu. Eskuinka da, bizkaina. Eta hundarrak, jaso, etxarren darrak. Gainera etorri zaio. Gainen. Eta bigarrenean eramana izan dela adierazi du arbitro epaileak. Bestela ere tanto urdin zen, Erribarriak bada ez bada goxo oso niako polita egin du txokon. Gainera. Bigarren botea egin azuela adierazi du arbizuk eta arrazu dituen. Ez dago dudarik. Amazazpi eta bederatzi eta ezin dute alderik murriztu modu esanguratsuan bederen. Lau eta huts, sei eta bat, amarre eta bi, amairu eta iru, alde handi hartu dute hasiera-hasieratik. Eta hogeita bigarrenera asko hurbilduak dira jada. Bai. Eta gero gorrik estutu dituenen ere ongi utzi dioa. Sendotasun erakusten nahi die. Horrek azkenen partidu irabazteko asko balio du. Irribarria. Atzera. Oso botik, kaskarra egin du pilotak. Zabaletaren eskuinka da, latza eta tanto. Bizkaina izan da honetan. Eta tanto honetan ikusi dugun beste gauza bat, Iker Irribarriak. Ongi jokatzen ari da, eta... Defentsan ere txukun eta gauzak zuzen egiten, baina ezker airez gantxo sartzeko ikara handiak dituela. Tanto honetan ere izan du, eta joan egiten da, abiatu egiten da, baina azken unean, besoa ezkutatu egiten du. Bai, postura hori badauke egia esan, eta hoi beti errekurtso bat da. Nik uste bera bolea sartzen dela asko, baina ibiltzen zaitzenen dela berak ikusi. Nere irudipena da kanpotik konfiantza baino gehiago bere irudipena daukela hola min gehiago egiten dula. Bole horrekin eta min gehiago egiten ote dun edo eta bueno, eta aldi beren gutxiago galtzen ote dun edo eta irudipena ematen dit joku hori egiten dula bolea sartzen dela konfiantza baino gehiago bera iruditzen zaio efektibogoa ote den. Ados edon edo ez egon kanpotik begira gaudenok.
Nienago. Ja. Nienago, pentsatzen dudalako, ezkerra irea lantzeak, ez diola bestea ere kentzen, nahasi ditzakela, eta anguloak asko zobeto, harrapatzen bai dira gantxoarekin. Baina ikusten da, espaldi honetan, gaur bat hartu du, baina oso oso behean, eta sartu beharra ikusi duelako, nik uste. Jaitxia, eta hemen zabalean dejada egiten hasi da, azken unean, baina oso bote apala egin du pilotak, zpiazpiti zikoan erori egin zaio, amaika eta amazazpi. Aldea, haundia da, baina arrisku sentsazioa ez da erabat usatzen, bai gaitak igu zen olako bikotea dena. Atzetik doan hau, eta beti pentsatzen duzu, argi, argi. Bai, bai, bikote ikaragarri edelako, eta oain arte ere, oain galditu ebi pilota, urdin ebin, oain arte pilota gutxi galtzen nahi dielako ere, bai, eta esaten duzu, eta mendik aurra horren sendotasun horrekin ez badu jokatzen, eta gorri pixka bat gora iken badue, arrisko hori ikusten da. Zabaleta. Ezker bolea ziker. Atzera Jose Javierrek. Orlan zikina egiten boleaz. Bai, eta ongi ditzen zai gaina, eh? Azkenen be... Horretarako ala ondia dauka gainera, eta... Bai, eta gero zabaletan kolpe hori beti indarra oskaka datoz, eta hori eusteko neka ondia suposatzen du, kasu honetan albizuri. Irribarria botez. Laso. Eraman. Atzera. Ez da, buskura geratu iotako pilotaka darekin. Bederatzi jaio badu ere. Barrura bolea. Ongi alditzu. Hasieran, bueno, gorriak biak hasi dira oso patial eta ohartzerako alde egin diete, baina estenduta diardu etxarrendarrak. Ez du partida galduta etxera alde egin nahi. Ez eta aipatzekoa da hori gaina, Oain dela 10 urteko Jose Javier Zabaleta, bueno, gaztegoa zen, baina igual oain dauken puntu hori, ba bueno, frontoire itxastea, momentu zailetan, sufritzen nahi denen, hori ikasi du. Eta guain alai da, irabazteko goze horrekin gogorrekin doi beti da ona. Pilotaka ari gehien, Albitxu, egun damasei. Eta zortzi gutxian, lauro eta zortzi. Gorrietan ere, atzelaria gehiago, 107 Zabaletak, 91 Laso. Bai, eta igual pilotak ada asko ez die, baina irudipena ematen di, Xabier, oain, bi pilotari ja nekea gainen duela, eh? Ikusiko guen hendik aurra ze gertatzen, bereziki bi atzelari, zanen duke. 402 pilotak ada, 50 minutu. Asmatu horrere. Laso. Ezker zeharre derra irribarriak.
bolea bien tartera zure etorri zaio Zabaletari. Mosquera zaio. Maitzeingo. Irribarriaren bolea. Ahora, beste gol. Tararara. Zerri zandau. Kontraerasora, sekulako arriskuarekin pasatu da bizkarretarra, baina Irribarriak eman dion erantzuna, artistarik handienak sinatzeko modukoa. Beira, hor kontraerasora pasatu da Unai, baina kontraerasoan egindako jokaldia izan da aramarrarena ere. Ikuskarria benetan, 8 egindako ditu Ikerrek, eta azkeneko hau txundigarria, 6 aldea bere alagaitu zue azken txamparekin, partida honen azken tantuekin Donostiatik. Emezortzi eta amabi alde ederraren jabe dira Irribarria eta Albitxu. Lanak amaitzea falta ordea oraindik. Datuei erreparatuta, ba, atzelarienetan ez da alde handirik. Zabaletak eta Albitxuk bina dituzte eginak. 3 galdu ditu Zabaletak, 4 Albitxuk. Baina aurrelarienetan bai, Lasok 2 egin eta 5 galdu, Irribarriak 8 egin eta 4 galdu. Jaitsi Albitxu. Eroritako pilota eta horrek ere boterik ez du. Frontusitik beretik ere bera indo, eh? Bai, bera eta gero lurren ere ez da bat egin. Lurrean berriz, Eira, hemen ikusiko dugu. Patatak bezalako gota, eh? Ezinezkoa, hori emantia. Laso! Animoak gorrientzat! Azerantzuna Albitxu. 7 dira. Larri nahi mugimenduetan eta ere ez daun Laso. Eskura hori falta zaioela ikusten zaio, bai. Atzera Irribarriak, bultzaka aramarra. Orain urrundik sartu da txapelduna, baina bete-betean txapara joan zaio. Eta gaur sortea lagun izan ez duen beste bat. Daukat ondoan Peio Etxeberria, honek ere txapa batzu. Jo baititu gaurko lehen partidan, Peio Etxeberria. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin sekulako kolpea hartu duzu. Sekulakoa, bildurtzeko eta ikara sortzeko modukoa, zer modu zaude? Ukondoan izan alda? Bai, izan da besoan, ez? Geratu zait pixkatila bezala momentuan, baina, bueno, izan da golpea, ez? Gero, bueno, ikusi dugu ez dela gehiago eta bueno, segitu dut eta bueno, nahiko ondo gainera. Bueno, azte partida polita ikusi dugun, tanto polita asko, ez duzue irabazterik izan, baina, tira, pozik egindako lanarekin? Bueno, penakin, ez? Azkenean, etortzen gara irabaztea, ez? Baina, bueno, nahiko ondi behintzat, buelta pixkate eman diogu, hasieran pixkat trasteago hasi gara. Baina, bueno, gero buelta eman diogu eta horre egon gara momentu batean, ez? Uztu, eta 17-13, bueno, zorte txarrera pixkat izan dugu eta, bueno, pena horrekin etxea, ez? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Peio Etxeberria. Gauza ederrak egin ditu. Baina, irabaztera etortzen gara eta horrekin etzegoen konten. 21-13, ez da zeharo gozatutako pilotaka da izan Irribarriaren ezker bolea hau. Baina nahikoa, berdinketa bakar bat ere ez, aramarrak airez egin duen 5. tantoa izan da, orotara 9 egindako ditu.
Laso oso, oso igatua, astatua. Prestatua behar du. Ezker bolea, bikaina, haze bukaera. Haze bukaera eman dion Irribarriak. Ba, hemen izango dira datorren ostira larratzeko finalean. Irribarria eta Albitxu Ezkurdia eta Mari Ezkurrenari aurre egiteko. Goietan jende asko, kantxan ere oso giro polita zegoen eta pilotak osez gainera zaleak. Eta beno, emoziorik gabeak izan dira bi partidak. Bietan ikusi ditugu oso gauza onak eta bigarren honetan, ba bueno, Zabaletari kosta zaio partidan sartzea, gero atzelarien artean gauza on asko ikusi ditugu, piloteo ederrak, atzetik erraz eutxitako pilotak, gauza on asko egin dituzte atzelariek eta aurreko kuadroetan, ba bueno, askoz gehiago izan da, askoz freskoago ikusi dugu Irribarria Laso baino. Eta hortxe egonda partidako gakoa. Abel, gaur Laso etzegoela batere fresko, kolpez nagi, etorriri gabe, mugimenduetan hori baino askoz ere baldarrago. Bai, hori eta esango nuke ere bai hasiera, ez? Hasieran ere abantaila handi hartu du eta azkenen ba urdinen merezimendu guztiz honen dila final horta. Bueno, ba, Elena Azpeitiak ondoan du, irabazleetako bat, ez da giseguru zein, baina aurrera, Elena. Bai, Jon Ander Albizu dut ondoan, irrifartxu, ataundarra, eta badu arrazoirik etzaio falta pozik egoteko. Jon Ander Albizu, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, amaitu da, bola da txarra. Amar partida buztuan, galdutako denak, galduta, eta gaur 11 garrenean iritsi da lehenengo garaipena. Bai, bazan garai, ez, ja, pixu pixkate batzuken, hor lehen esan dut, ez, abuztu erdi alde askutatik ere justu antza, fiziko kire hon, ingle aldetik argautan, kazpin, molestekin, baina bueno, jokatzen segitu dugu, zorionez rekuperatzeko suerte dugu, da, azkeneko, bueno, bi partiutan emaitzak ez dira handu, baina, bueno, sentsazio bintzet hobek ziren, eta, bueno, gaur aseratik ondo, hor erdi pare bal, galdu jo batu, baina egizan earketu horre garaipen hau. Bueno, asko zero beto sortu zarete partiduan, eta konturatzerako alde handiarekin joan zarete markagailuan, 10-2, 13-3 ere bai, bikote asko zera sendoagoa, freskoagoa esango nuke, nik kolpez hau behintzatiko, bereziki Unai Laso txispa gabe bezala ikusi dugulako, baina hor ez dute amore eman, Zabaleta sartu eginda partiduan, lau bostantera okerrezpanago ere urbildu dira, baina ordurako lortutako aldea kudeatzea nahiko izan duzu egoita bera iristeko. Bai, hasera nintzen dugu ez, hasera importantea zala, eak atzo jokauta, Unaiek aurreko nebai, eta bueno, nik atzo deskantzatu aukera eukin hon, eta bueno, nota bita ez, dudan partidu asko, Unai seguramente kargautan gala, baina bueno, gugure aldetik hasera importantea indegu, baina bero segi barra zen ez, hor, benta gartu dugu, baina no, Iker eta biok Rosarko zen gaina olaxe hasi ginen, gero galdu ingen duen Josean kontra, eta bueno, itzin dugu segi barra zela lanen, bastante gertu hau zeizki, baina no, jakin dugu benta joi kudeatzen, eta egizan guztua. Eta partia horretik egindako elkarrizketan, esan dizugu neurri hartua diozula, Donostiari atornoari, eta alaxe da, azken lau edizitatik, hirugarren finala izango duzulako, ostiralean hemen, Irribarriarekin Ezkurdia eta Mari Ezkurrenaren kontra. Bai, beste final zail bat, ez? Bueno, behar non baita final hau, egizan udan emaitza ez dira du, baina final honetan jaukea, azkeneko, bueno, aurreko irutane, aiauta nion, kostazat neurri hartza fronte honi, baina bueno, asko ez dugu itzingo, urrengo animal partxe bat ingo du, eta bueno, egizan guzta horko partidukin, azkeneko bi partidukin hoi, eta haber mai hau ematen duen, eta final hon bat ikendu mintzat. Zorionak, eskerrik asko. Gara, eskerrik asko. Ba, gaur lan erra egin du. Gaur asko jokatu du. Lehen da behiziko tantoetatik ikusi dugu beste grazia batekin kantxaratuak zirela gorriak. Zabaleta gerora
ja motorra berotu duenean maila hundian ikusi dugu. Baina laso ez da gaur laso izan. Oso unatua, igatua ikusi dugu, bat ere freskotasunik eta gatzi gabe, defensan ere hoi baino baldarrago eta tatuak ere kaskarrak ditu, oso gutxitan bezalakoak, bi egin eta zazpi galdu, Irribarriak berriz, 10 egin eta 4 galdu, azken biak berak egin ditu gainera eta azkenengoa ikustekoa izan da. Bi paretaz bat egin du Lasok, dejadaz bi Irribarriak, Airez bat Lasok, 6 Irribarriak. Atzelariek bina egindako, Zabaletak 3 galdu ditu, Albitsuk 5. Atzean eginak izan dira Zabaletaren eta Albitsuren tantoak. 440 pilotaka da. Gutxien Lasok, 100 Irribarriak, bat gehiago atzelarietan Zabaletak, 116, Albitsuk 123, 49 minutura zikoan partida, 22 eta 13, garaipen garbia eta oso merezia. Aurrera, Ikerrekin, Elena. Iker Irribarria, zoriona. Eskerrik asko, Elena. Bueno, pozik egindako partidarekin? Ba, ez, pozik, ni ustez, hasieran, erritmo ondo jokatuela, haiek pelota esente galdu ituela eta horregatik hartu duela ventaja eta bueno, pero bueno, pelota gastatu dienen bizkat ba geixo kostu zaida. Bueno, sekulako aldea lortuz eta hori beti lagungarri izaten da, ezta? Ba, irudi gabe, ez? Ni gustez da hasierak oso importante izaten diela, askotan ba bueno, gaur hasi gabe zela, baina kontra tokatze zaio guri, baina bueno, gaur alde ni gustez Jon Andera hunde batekin, ba pareja ona indula, sendoa eta bueno, gustez gutxu galdu dula eta horren dala asuntua, ez? Bueno, eta azte amaien manduzun, azte tantoak bukaeran, eta bereziki azken-azkena. Bai, bueno, keixo kosta ez ari gantxokin, aspaldin ba, bueno, bate konfiantzai benau gantxokin, baina, bueno, boleakin egiten deumin, eta bueno, horreatik kostatzea itez, igual pelota pixka gastatzen dienen, ba, bueno, tantok errezeita, baina, bueno, esate izut, ba, tokatzen danen, ba, defenditu, eta azkeneko bezala tokatzen dienen, ba, guztu juten da baretxera. Beraz, konfiantza faltagatik ez zara gehiago ezker gantxo sartzen, Iker? Ba, nahi guzti garbi daula, ez? Konfiantza ez daunen pertsona bat, jokaldi batekin, ba, hoi jensaiatzea, eta ez daunen, ba, hoi ekiditen, ez? Ordu, ba, bueno, este poleak ine mine matetela, askotan igual txusenago jokatzen dut, ez? Bestela urrutitik gantxo ginda hasten nintzen, da, bueno, aspaldi honetan, ba, jota poleakin, ba, nahiko lan bauket. Bueno, irabazi eta baduzuz saria urrengo ostiralean, hemen txizango zara, Donostia Hiria tornuaren finala jokatuko duzu Albitsuekin, Ezkurdia eta Mari Ezkurrenaren kontra. Beste aukera poli bat, beste egun berezi bat. Bai, beste egun berezi bat, eta uste beste bikote gogor bat, ez. Honi guztet bai Unai eta Zabaletakin batea, ba, behiek oso puntu honen dagoela. Momentuko bikote gogorren dago die, eta bueno, kostako zaiula, ez. Baina, bueno, gaur gure lan egin ditu, aberre urrun guztialen hola jokatzen deun, eta bueno, aber ba, gure aukeratxo izaten deun. Arionak, eskerrik asko. Zure, Elena. Bueno, alan ederra egin du Iker Irribarriak ere, partidaren irakurketa egokia, eman egin dio, defentsan ere txukun aritu da, eta distira undiko tantoak ere izan ditu egindakoen artean, eta, bueno, gantxoaz esan duenak, neuri gustatu zait, Abel, esan izan balu, ez, bai, uko egin diot. Yeah. Hemen dik aurrera, bolearekin ari behar dut. Neri elitzei dake erabaki egokia irudituko, besteak beste, badira pilotari batzuk gantxoz eta posturarik ez dutenak, eta hasi zaitez ba utxetik hori lantzen, eta baina Irribarriak lehendebiziko urteaietan eta gantxoari ere etekin handia ateratzen baitzion, eta oso postura naturala baitu gainera. Bai, berezkoa do, eta ordunta postura gileuki, ordunta errekurtso gileuki. Konfiantza hori berreskuratzen duenean, pilotari gisa arriskutsuagoa eta hobea izango da osoagoa. Atzelarik ere betik ez kaundigo egiko duelako, hori ala da. Beno, ba, ikusi duzue, diruak ez du partidarik irabazten, eta gainera pronostikoak askoz ere zailagoak dira, bueno, egiteko errazak izaten dira asmatzeko zailagoak, pilotariak lan ezain kargatuta dabiltzanean, eta gaur, ba, lau pilotarietako bat bere mailara hurbildu ere ez da egin, gaur ez da ezagutzeko modukoa izan, txapeldunaren jokoa gaur laso ez da laso izan, eta datorren ostiraleko final horretatik kanpo geratu da izenez hain beldurgarria izan behar zuen den bikote hori gaur izanez jokoz
ez baita bikote gisa hain handia izan. Baina final ederra izango dugu, Abel, Ezkurdia eta Mari Ezkurrenaren kontra, Irribarria eta Albitxuan ere izango da, indarra eta sasoia. Bai, bai, indarra eta sasoia, ez da faltako, eta azkenan torneo batzuk horren txikiak direnen, esan edo kalitatez ere, bikainek diela, eta finalare, alaxe geldituko da, final oso ikusgarria, eta garrantzitsua, pilotari guztintzako, bereziki Irribarria eta, eta Albizuntzako, eh? Bestentzako ere, bai, noski, baino, final baten eutia, dena nahi du pilotari, torneo batean, udako torneo batean denean ere. Beraz, ba, ikusteko izanen da, eta ziur ikuskizuna aparta izanen dela. Eta Euskal Telebista ere, hementxe izango da, eta badakizue, bi aukera iduzue, partida horretaz gozatzeko. Bata, bertara etortzea, eta nahi irugarrenera, eta bestela berriz, ba, Euskal Telebista piztea aski. Ikusteko izango da, nik uste maila erreko bikoteak dira biak, eta orain gainera nik uste aste honetan pixka bat lanez ere arintxeago ibiliko direla, eta ongi etorriko zaie freskatu bat. Bai, eta gaina bol ala izaten da, uda esaten du uda, baina udan barrenen ere, holako aste terdi, amarreun, amabion partiu pile batekin, eta gero igual zazpi zortzionetan partiu geztu izaten. Pilotarik gola izaten da, lehen ore ala zen. Eta guain nik uste zuk esan dozon bezala, ja atxonaldi batekiko due, freskatuko die eta ostiralen fresko etorriko die pilotari ziur. Atxon den pixka bat hartu eta freskatuta etorriko dira. Hala espero dugu. Tira, ba, guke lengo ostiralean Elgoibarren herenegun gauean Elgoibarren izan zen partidaren zati eder bat emango dugu orain zortziak bitarte, bai, zati eder bat, eta hor ikusiko duzuen Laso, ez da gaurko Laso berbera. Han asko jokatu zuen, ikaragarri, fresko ikusi genuen eta etorri handiarekin gainera tanto sorta ederra egin zuen. Arangurenekin jokatu zuen Jaka eta Albitsuren kontra. Ba, partida horrekin utziko zaituztegu eta gogoratu hurrengo hitzordua ostiral arratsean finkatuta geratzen dela. Eskerrik asko. Aste on pasa. Ongi izan.